Egunon, goizun entzun behar ditugu frantsesez bi lagun alde batetik Kastoin herritik edo Occitaniatik etortzen zaitun Vicens Rivière eta gero Bretañatik etortzen den Olier Armuñ. En deux mots, Vincent Rivière nous vient de Toulouse, l'Occitane. Et dans cette... Toulousetik gertu dago. Tolosatik gertu dago. Bere tesian lantzen ari da gaskoierari buruz eta baita ere toponimaren inguruan. Hasieratik interesatu zaio gaia. Sandiak fonologiaren aldetik, baina ikertu du ere Kastoi eta Languedoc, Kastoi eta Occitanera bai, baina bien arteko untipena eta badakigu hor badela muga bat Garona erreka ibaia Tolosatik iraiten dena. Eta hortaz egin du lan. Gero, uste dut unibertsitateko lanez kanpo jakin badaki nola egin ere erdaraz detzen baitute valorizazioa eta filmeak, pelikulak, badira grabaketa untirarriak bertako diendeek emana kastoinez eta balio du kastoiera entzutia. Eta halako zail baita hango teksto inguru soziopolitikoa lortu ditu ere sustengu simboliko handiak artisten edo kantarien ganik, eta gero ikusita nolako jarduera zeukan eta ze jakitate mota ere bildu duen, hasi da gero Le Congrès Permanent de la Lengua Occitane deitutako taldean, eta hortan lan egiten du hain zuzen toponimiari buruz. Eta uste dut gaur hortaz dela gehienik mintzatuko. Zut duzu hitza. Merci. Déjà, je tiens à remercier École Saint-Denis pour cette invitation. Mikrofonoa, mesedez. La langue occitane que je représente aujourd'hui est honoré de cette invitation et c'est un plaisir de pouvoir partager avec nos amis basques notre expérience. Donc, le Congrès permanent de la langue occitane est une institution scientifique et morale interrégionale indépendante. Eskualde arteko erakunde zientifiko eta moral independentea da. Gaur horren izenean hitz egingo dut, baina unibertsitateko laboratorio bateko kidea ere banaiz eta orduan ikerketa teorikoak eta aplikatuak egiten ditut. Leku izenak edo toponimoak kultura eta hizkuntza ondarearen parte dira. Populazioen historiari eta lekuen ezaugarriei buruz informazio garrantzitsuak ematen dizkigute. Eskualde bateko errealitate historikoa ezagutarazten dute eta ulertarazten dute, eta orduan toponimo guztiek lotura sortzen dute hizkuntzaren eta lurralderen artean. 81 Europako Kontseiluak hau gomendatu zuen, toponimoen forma zuzena pixkanaka finkatzea, behar izanez gero erabiltzen den izenarekin batera, lurralde bakoitzeko jatorrizko hizkeretatik abiatuz. Pedagogikoki oso interesgarria da. Seinaletika elebidunetan adibidez erabil daitezke. Euskarri guztiak hirietan, eskoletan, gune publikoetan, horiek guztiak laguntzen dute Frantziako hizkuntza ondarea agerian jartzen, eta horrez gain gainera eleaniztasuna irakasten digute. Eta Europak eta Pirineo-Mediterraneoko eskualdeak hori gomendatzen dute. Kongres permanentaren berezitasuna da forma historikoak bilatzea,
harmonizatzea, zuzentzea, adaptatzea, forma normalizatuak ezartzea, toponimoentzat, odonimoentzat, mikrotoponimoentzat eta seinaletika publikoentzat. Toponimistaren lanaren zati handi bat adibideetan oinarritzen da. Epistemiologiaren ikuspuntutik, lan zientifiko guztien oinarrian datuak daude. Jatorrizko hiztunak pentsa daiteke gaitasun gehiago dutela, ni adibidez Oksitania ganaiz, hizkuntza hori badakit, eta orduan pentsa daiteke gaitasun hori nire baitan dudala, eta analisia linguistikoa egin dezakedala. Baina bada kontrako ikuspuntua ere, hau da, beste hiztunen datuak begiratu behar ditugula, berezitasunak jasotzeko, eta orduan beharrezkoa da besteengana jotzea. Horaz, hori kuadro teorikoa eta metodologikoa aipatuko dizkizuet orain, eta gero begiratuko dugu oksitanierazko toponimoen normalizaziorako oztopoak zein diren, ze bereizketa dagoen Sarnegu eta Gaskoiaren artean, eta ikusiko dugu beraz, Oksitaniaren arau toponimikoak Gaskoiari ere dagozkiola, eta hizkuntza arau ez gain badirela ere beste erstura batzuk. Beraz, bi planteamendu daude. Lehen planteamenduak hauek kontra jartzen ditu, esan daitekeena eta ezin dena. Eta orduan, hiztun bakoitzak gai izan behar du adibide bati buruz iritzia emateko. Orduan, denek dute gaitasuna, denek eman dezakete iritzia. Orduan, hor introspekzioa da muinean. Planteamendu hori erabiltzen da asko kasik desagertu diren formekin. Eta bigarrena da, bigarren planteamenduak hauek kontra jartzen ditu, lekokutasunez jasoa dagoena eta bestea ez. Jasoak diren adibideak bakarrik hartu behar direla kontuan. Noski, oposizio hori teorikoa da, praktikan bi planteamendu horiek uztartzen dira. Baina, noski, datuek fidagerritasun askoz gehiago ematen diote lanari. Biltzeko metodologia. Zaila da, batzutan galdeketak erabili behar dira. Beraz, lehenik, introspekzioak mugak dituenez joan behar da beste batzuen gana. Oberena da elkarrizketa libre bat izatea. Baina arazoak sortzen ditu horrek. Konfiantza sortu behar da hiztunarekin, eta orduan bitarteko batek ezagutzen baldin badu hiztuna, hobe da lotura hori egiteko lehen topaketan bitartekoa ere hor egotea. Distantzia ahal bezain txikia izan dadin ikerlariaren eta hiztunaren artean. Eta orduan ikerlaria hiztuna baldin bada egesagoa da. Helburua da konfiantza sortzea. Materiala ere txikia izan behar da, presio gutxiago izateko. Batzutan belaunaldi ezberdinetakoak dira, gainera ikerlaria eta hiztuna, beraz, saiatu behar da benetan gauzak naturaltasunez egiten sukalde batean, bulego batean. Ni ohartu naiz adibidez, hiztun batzuek ez dakitela errian bertan nok dakien oksitaniera. Horrek erakusten du, lotura afektiboa ere badagoela orduan, konfiantza hori sortzea oso garrantzitsua da. Hiztunaren gizarte kategoriaren arabera, importantea da hori egokitzea. 2010an adibidez, filma bat egin nuen, hiztunak agertzen diren filma bat. Gero, bilaketa mikrotoponimikoa ere egin daiteke, hor bi urrats daude, bat da dokumentu idatziak bilatzea,
eta horrek guneko mikrotoponimoak erakusten dizkigu, eta toponimoi buruzko dokumentuak gehienetan mikrotoponimoak baino ugariagoak dira eta zaharragoak dira, badira kartularioak, parrokietako erregistroak, notario aktak, eta bar. Eta gero bigarren urratsa da, jatorrizko hiztunen gana joatea, tokikoak alba da, helburua da, han sortu direnak hartzea, haien ezagutza berezkoa izan dadin. Galdetegia egin behar zaie haien oksitanieran, haien dialektoetan, eta orduan ikerlari taldeak dialekto guzietakoak izatea interesgarria izan daiteke. Beraz, Gaskoiarentzat adibidez, Benedikt Fenierekin lan egiten dut, berak Landesetan, Euskal Herrian eta Bordeleko helburuetan eskualdean laguntzen gaitu, Jean-Brice Branak Biarno eta Bigorrentzat, eta Patrice Pujad adibidez, Ariez eta Languedoc eskualdeetan ibiltzen da, eta horiek denak kongres permanenteko langileak, lankideak dira, eta orduan haien dialekto aldaerak erabiltzen dituzte galdeketaren onerako. Nire ustez, bakarrik ezin da ongi lan egin. Ezin da aski finezia izan informazioa biltzeko. Orduan, adibide bat emango dizkizuet, adibidez, galdeketa baten adibidea. Inguruko topografia ere aipatzen da galderetan, hemen badituzue, honetz nexut, esaldi batzuk, oksitanieraz, non sortu zinen, nora joaten zinen eskolara, oinez joaten zinen, eta abar. Hainbat galdera, zein bidetik pasatzen zinen eskolara joateko, eta abar. Horiek laguntzen gaituzte datuak biltzen. Horrek hiztuna abiarazten du, mintzarazten du, eta oraindik hobe gertatzen da, galdeketa bera egiten badugu egeka baten baztegean, mendiska batean, zeiduriz naturan egoteak ere memoria pizten du etxean baino gehiago. Gero, elkarrizketak transkribatu egiten dira, ahal bezain azkar egin behar da, eraginkortasun gehiago izateko, eta gero, beraz, transkripzioa zer da, grabaketak entzutea, eta datuak antolatzea. Transkripzioa funtsezko tresna da, grafia ere sartzen baita jokoan. Grafiak hainbat eta hainbat abantaila ditu. Hemen aipu bat, diglosia onartuz egin daitezke lanak, baita aztertutako hizkuntza desagertzea onartuz ere, eta ekarpen zientifikoa izan dezake, horrek, dudarik gabe. Eta batzuetan, egoera soziolinguistikoa onartzeak dakarren planteamendua, onuragarria ere izan daiteke, adibidez itzulpena erabiliz, baina forma ortografikoak erabiltzea ere tresna zientifiko baliagarria da. Badakigu, idatzitik abia gaitezkeela eta gero grabaketak entzun. Ahozko eta idatzizko galdeketak mikrotoponimiaren bizutabe nagusiak dira. Bat kentzen badugu, fidagarritasuna galtzen du ikerketak. Hona hemen bi adibide. Zutabe horietako bat galdu dituztenak. IGN-eren 2018ko forma bat da, Chemin danko heberot adibidez. Nik bildu ditudan formak, oraingoak edo behikitakoak dira hanko sebero, hanko hobero, hankau hobero. Eta 1856ko kadastroan enkau hobero. Eta orduan saiatu naiz azalpenak bilatzen forma grafiko fidagarri bat emateko. Gero, ahozko testigutzak ere bagenituen, zapera de kamen kau berau, de kamin de kau haberot.
Eta orduan, 1856ko kadastroko formatik, hankau bero, beraz. Hemen, badirudi, kopistak egin zuela akats bat. Kaligrafian H eta B oso antzekoak baitziren garai hartan. Eta orduan, nire ustez etzen H baizik eta B, beraz, hanko B berot izango zen. Eta, egan behar da, transkripzioa egiten duenak, idazten duela entzuten duena, eta orduan, KV, Calviusen KV izenaren transkripzioa da, edo fonetikoa, transkripzio fonetikoa. Eta orduan, grafian proposatuko dugun forma, NKV berot izango da. Orduan, hor hartzen gira, egungo ahoskera oso ez egonko gadela batetik, eta ez gaituela asko laguntzen aurrera egiten. Kadastroko formak lagundu gaitu, hipotesia bat formulatzen. Hona hemen, inkesta fitxa bat, hainbat eta hainbat hilabetetan saiatu naiz hau de toponimoaren historia berriz biltzen. Frantsesez irakurtzen badugu, O14. Horrengatik, bide txarra hartu dut, ez ditut aski ongi begiratu idatzizko testigutzak, eta alta armadaren zerbitzuko kartan, mapan hor agertzen zen ongi erantzuna, begi pean nuen, baina nintzen konturatu. 1900 mapa batean agertzen zen. 6 urte geroago, iztun batekin hitz eginez konturatu nintzen eta hor ulertu nuen. Orduan, entzun nuen esaldi hau pasatz kaptort. Eta orduan ohartu nintzen, 2 unitate lexikalak enituela identifikatu, 14 zelako frantsesez eta enintzen ohartu kaptort zela, 2 hitz zirela. Eta orduan enintzen konturatu, hasierako forma 2 hitzetakoa zela. Horrek egan nahi du buru makur, horrek egan nahi du, kaptort, beraz izan daiteke, ezaugarri fisiko bat izan daiteke, buru makurra den norbeit. Askotan, toponimoetan jendeen fisikoa aipatzen da, baina beste hipotesia bat ere izan daiteke da, bide okerra edo, ze justuki toponimo hau bihurgune handi batean dago. Orduan, hipotesia hori ere ona izan daiteke. Baina behintzat idatziz badakigu nola idatzi behar den, eta hori fidagarria da. Orain, normalizazio toponimikoa. Hainbat eta hainbat alor jokatzen ditugu, sede formak oso anitzak dira, eta orduan zaila da labur biltzea. Sorburu hizkuntzari dagokionez, 3 hizkuntza ditugu hemen entzuten dituguna gure eskualdean, Oksitaniera, frantzitsuena noski, Euskara eta Frantsesa. Eta bakoitzarentzat transkripzio bat, berezi bat egin behar da. Orduan, euskarazko jatorria duten toponimoentzat. Gaur egun, lankidetza bat daramagu Euskal Hirigune Elkargoarekin, eta hori esker normalizazio protokolo bat egin dugu. Badira, 3 ardatz valorizatzeko, bat da elkargoko egiguzien izenak Oksitanieraz egukitzea. Hori joan den astean bukatu genuen. Ez dugu oraindik argitaratu, behirakurtzen ari bai gara. Bigarren ardatza da, zuntz optikoa ezartzearekin, 2 edo 3 hizkuntzatan jarri behar direla bideak. Horrek kostu bat badu, 5-6 egirekin lan egin dugu jadanik, Euskal Hirigune Elkargoak esan da, eta horiek eskaeren arabera egiten ditugu, eta 3. ardatza da, garraio publikoen geltokien kasua. Orain, ahots sintesia sortzen ari gara, orduan, uste dugu Euskal Elkargoko geltokiak
Ahoz esango direla, lehen testak egiten ari baitira hilabete honetan. Hainbat eta hainbat adibide badira, akzentuak ere ezberdinak dira, afrikatuak eta igurzkariak ez dira berdin idazten eta erabiltzen, eta orduan euskal formak eta sarnegoak ez ditugu berdin transkribatzen. Lehenik soinua adiri dagokionez, Bardozeko egiko adibidea. Frantsesez idazten da chemin de Bordasuri. Mikrotoponimo hori borda eta bordo, borda edo bordo hitza edu barnean eta xuri ere. Hasieran beraz sintagma honetan hasieran dago, hitz baten hasiera baita, eta orduan gaskoineraz SH idazten da soinua. Eta orduan grafia hau proposatuko dugu, SH, borda xuri. Gero, barnean dagoenean, igurzkari hori barnean dagoenean, hitzaren barnean, adibidez bidasune, gaskoiez, ISH idatziko da, adibidez, peix hitzan edo taix hitzan bezala. Hau da, againa eta azkonaga. Bidas, hemen, ez dira arrazoi linguistikoak, baina hor beste arrazoi batzuengatik ez da agertzen hemen SH. Gero afrikatu palatala, hau da tx soinua, hori euskal izenetan asko eta asko agertzen da, eta orduan transkripzioa trenkatu behar izan dugu. Hori gehienetan guk CH agertzen da askotan oksitanieraz. Euskaraz T soinua dagoelako, etxe berri adibidez, eta orduan euskarazko etxe forma guziak oksitanieraz CH idazten ditugu guk. T isa ordez, CH ematen ditugu oksitanieraz. Gero C soinua, afrikatu apikal orzkaria dena. Hor, duda asko izan ditugu, baina euskarazko grafiaren gratik erabakiak hartu ditugu. Adibidez, itxasu, hori duda asko sortu dizkigu, baina hori esker hartu ditugu erabakiak. Frantsesez, T isa erabiltzen da frantsesez, C soinua emateko itzazu, T isa idazten da frantsesez. Orduan, euskaraz itxasu idazten da, eta guk berdin idatziko dugu. Beraz, sintesia emateko lau fonema horiek guk nola transkribatzen ditugun oksitanieraz. Beraz, igurzkari palatala barnean dagoenean, eta afrikatu palatala eta afrikatu apikal orzkaria. Azken adibide honetan, afrikatu apikal orzkari horretan, hala ere, egan behar da, palatalizatua dela orduan, hala ere, zaila zaigu soinu hori ongi definitzea, baina euskal grafia segitu dugu. Gero, jatorrizko hizkuntza frantsesa denean. 32 departamendu daude Oksitaniera ipatzen dutenak. Beraz, 32 departamendu horietako mikrotoponimoen 80% oksitanierazko jatorrizkoa dira, gutxienez. Frantsesezkoak askotan oso berriak dira eta ez ditugu aztertzen. Oksitanieraz jar daitezke, eta bestenak jatorrizko hizkuntzan gelditzen dira. Garrantzitsua da segurtatzea frantsesa dela jatorrizkoa, kasu horietan ere, eta ez dela frantsestu bat adibidez, vigne vieille, baina frantsesez, benetan frantsesa balitz, vieille vigne litzateke adjetiboa lehenik. Orduan, lexikalki frantsestu da forma, baina sintaxikoaki ez.
beler forma berdin da, frantsestu da, baina jatorrian hor oksitaniera dago. Adibidez, berdin, betzairez adibidean, berdin gertatzen da, hor jatorrian beler dago. Beraz, frantsesezko formak direnean, odonimoetan hola da askotan, aparte tratatzen dugu. Gero, oksitanierazko jatorria duten toponimoentzat, beste arau grafiko orokorrak erabiltzen ditugu. Lehenik artikulu mugatua. Oksitanieraz 3 artikulu mugatu daude, eta askotan hori anzten da, baina guk horiek transkribatuko ditugu. Adibidez, le pré, le prat, horrek jatorri oksitaniara du, eta orduan, hor le prat, et prat, edo lo prat jarriko da, 3 eskualdeetan eskualdearen arabera. Toponimo konposatuentzat, artikulu mugaturik ez badago, gehienetan hitz erantziak egiten dira. Hemen baduzue adibide bat, borde vieilla. 2 hitzekin hitz bakarra sortzen da. Agio toponimoak daudenean ere aposizioa. Hor aposizioa egiten da, hor ez dira elkartzen, aposizioa da, baina majatxorik gabe. Oksitanieraz gutxi erabiltzen baitira. Gero, juntagailuak dituzten egituretan, egi izenak hola direnean, 2 entitate administratibo daudenean, adibidez Maulio Elixarra, uste dut Lixarra auzo bat dela, auzo berezi bat, Mauleko auzo bat, Lixarra. Eta hor, gehituko dugu. 2 erri baino gehiago daudenean, koma erabiliko da, koma eta azkenean e. Le Monte, Goza, Arantza, Lendreza adibidez. Hemen akats bat dago, baina hola da, koma, koma, koma eta e. Artikulu, ohorezko pertsona artikuluarentzat, hori erdiaroko garaikoa da, eta hor 2 konfigurazio daude. Izan daiteke aposizioa, hor bataio izena dagoenean, adibidez, NP Joan, hau da, Per Joan jauna, edo N Gaixa Arnot, eta hori da Gaixa Arnot jauna, baina ez izenak direnean, bataio izenik ez dagoenean, hor, patronimoentzat bezala egiten da. En Belaugio, adibidez, horrek egan nahi du ura edaten duen gizona, baina baliteke ez zuela bakarrik ura edaten gizon horrek, edo En Betpeu jauna, hau da hile ederreko gizona, izan daiteke hilea bera, baina izan daiteke ere gizonaren umore ona edo umore txarra. Artikulu mugatua dagoenean, sintaksia orokorrean bezala funtzionatuko du. Hau da, bere izten direla, hitzak. Gero, egokitzapen antroponimiko printzipioa odonimian. Hemen azkar esango dizuet, Charlesek laizter esango dit utzi behar dudala, bukatu behar dudala. Frantziako iraultza aintzin, patronimo guziak, Frantziako iraultza aintzinekoak baldin badira, oksitanielara egokitzen dira. Frantziako iraultzaren ondotik, badira aukera bat baino gehiago, bai, bukatu behar dut. Bai, ez da jatorran erekin Charles, Hor, familien gana jotzen dugu, oksitanierazko soinua direnean, hemen badira
adibide batzuk, Ramon Deville adibidez, Erdiaroko jaun baten izena da, eta orduan Oksitanieraz jartzen da grafia. Baluard Max Roquet idazle Oksitaniaga da, eta Nicolas Sarkozy, behar hori ezagutzen duzue. Hor Karrelot gehitu dut, ze guretzat hori besterik ez da gizon hori. Bataio izenei dagokienez, funtzionamendua bertsua da, Frantziako iraultzaren ondokoak direnentzat, familien gana jotzen dugu, naiz eta jatorria ez Oksitaniaga izan, ze badira batzuk lotura dutena kultura Oksitaniagarekin, baina ez dutena jatorri Oksitanierazko izena. Gero beste kontu garrantzitsu bat da gizarte onarpena eta elkargoen erabakiak. Denak onartu behar dira, elkargoak onartu behar dira, seinale guziak, eta orduan harreman ona izatea oso garrantzitsua da. Kontu zibili behar da, lehenik, seinaletikan erabiltzen direnak erabili behar dira, bidasunen adibidez, Oksitanieraz bidaix erabiltzen dute. Hori, linguistikoki eztabaidagarria da. Ze aintzinagoko formak badira, beste forma batzuk badira, denek ene dutenak. Baina, erabilera kontuan ez hartuz eta elkargoaren kontra eginez, horrek kalte egin diezaioke gure lanari. Orduan, kontu zibili behar da. Beste adibide bat, hil de baix, hor ere, zein forma hautatu, hor nik lekukotasuna egin behar izan dut, hil en Jordan zaharragoa zen. Nik artikulu bat idatzi behar izan dut, erakusteko, frogatzeko l'île en Jordan forma zaharragoa dela, eta l'île de Baix dela, orain erabiltzen dena, azken hamarkadetan. Beste adibide bat, Semper dirub oso onartua dute biztanleek, bertakoek, P forma ematen zaio. Baina pez petit formarentzat guk proposatu dugu Petrusentik abiatuta PERS forma, baina hor ez dute onartzen. Ez dute onartzen, eta orduan ez duten ez onartzen, kentzen dugu eta S jartzen dugu. Beste arazo batzuk izan ditut, beste adibide batzuentzat, pedaukentzat adibidez, pedauk toponimoa, pedauk erreginaren gandik dator, eta horrek egan nahi du antzara hanka. Orduan hori proposamenak badira, patedauk ala pedauk egin daiteke, baina hor, ez dut nik erabaki, baina hor pedagogia gutxi egin denez, gizartean ez da onartua izan. Ondorio gisa, egan behar dut, ikusi duzu Charles, errespetatzen dudala denbora, orduan ikusi dugu gaskoierazko aldagaiak arauei erantzuten dietela, Oksitaniazko arauen araberakoa dela ere, baina toponimia normalizatzeko hainbat baldintza bete behar dira, bilaketa idazizkoa egin behar da eta ahozko bilketa ere. Ikerlaria Oksitaniaga izateak ere laguntzen du. Etimologia probablea izan behar da, eta probablea balin bada fidagarriagoa izango da. Lana handia da, konturatu zareten eraurkezpenean, kalitatezko proposamenak egiteko asko miatu behar dela. Proposamen horiek gero onartu behar dira gizartean. Eta elkargoek ere ebazpenak egin behar dituzte. Mapa interaktibo bat ere sortzen ari gara. Azken horretan kongresak dituen eskubideen toponimoak biltzen dira. Eta Euskal Hirigune elkargoarekin lan eginez, behar osatu ahal izango dugu karta hori, odonimoak gehituz. Esan behar dut, lankidetza hori oso ertsia dela, asko lan egiten dugula Euskal Hirigune elkargoarekin. Erakutsiko dizuet mapa hori. Aukeratzen naizen pixka, zoom bat egingo dut. Erakusteko mapa interaktiboa da.
Eta hemen klik egin daiteke, bada izen ofiziala, eta bada rotuluan agertzen den izena. Plazaren izenaren azalpena dago hemen, esplikatzen da merkatu baten izena zela. Baina hemen klik egiten badut, ez dut denborariko dan ez dut egingo, baina klik egiten badugu, badago azalpena, pertsona, toponimoaren jatorrian dagoen pertsonari buruzko azalpenak. Piskat urjuntzen banaiz, badakit Charlesi ez diola plazer egingo, baina plazer egingo diot oraintxe. Hemen toponimo guztiak oksitanieraz daude, auzo bateraino, eta ikusiko duzu hemen, Azparn, Ustaitz, Espelet, Bidax, Baiun, Muger, horiek denak oksitanieraz daudela. 100 erri izen falta zaizkigu, Euskal Herrian, eta horiek normalki iraila intzin sartuko ditugu. Azken puntu bat, eta hortan utziko dut, hitzarmen bat sinatu dugu oraintxe, 32 departamenduentzat, IGN-erekin, zuzenketa ortografikoa egiteko toponimoetan, 25.000ko eskalan, Euskal Herriak egin duen bezala, Kataluniak egin duen bezala, azken finean gure toponimoek forma zuzena izan dezaten mapetan. 1000 esker, arretagatik, eta 1000 esker gonbidatzeagatik. Batzorde buru jauna ados balein bazira, galderak ondotik, ez? Biat... Bai, adintzen dut. Horren, ondoko txosten egilea Olier Armuin deitzen da, et Olier vient de Bretagne. Il y a très longtemps qu'il travaille... Bretañatik dator. Comme pour moi, il a lancé une revue mensuelle qui s'appelait Bremagne, eskoraz orain eran nahi duena, Eta orain, des Bretons, Bretainiako eskubide linguistikoen alde borroka egin du, eta oker ez banago, eredu gisa hartu zuen, Galeseko herrialdean egiten zen hizkuntza politika. Hainbat postu izan ditu, 1986an, Bretaineraren toponimia eta seinaleztapen batzordea sortu zenean, Olier lehen idazkaria izan zen. Eta buruzari izan zen, eta gero deitu zuten, izendatu zuten ere buruzari, lehendakari, ondotik sortu zelait, Bretoiaren erakunde publikoa, guk ezagutzen dugunaren antzekoa. Donc, actuellement, il continue dans ce travail de ce même office de la langue bretonne. ondoren, hizkuntza poloaren zuzendari izendatu dute, bere ardurak dira terminologia, ondarea eta seinaleztapena eta baita ere itzulpen zerbitzuaren ardura du. Nire iritziz, bere esperientzia kontuan hartuz eta ezagupen guztiak kontuan hartuz, Olier Odi aditu bada, aurkeztuko digunaren inguruan. Egunon. Eskerrak eman nahi dizkiot Euskaltzaindiari, aukera eman digulako Bretaineraren bulego publikoaren izenean hitz egiteko. Pentsatu dut erabilgarria izan zitekela historiaz pixka bat hitz egitea, eta baita ere Bretaineraren egoera soziolinguistikoari buruzko ohar batzuk ematea jakiteko zertan behar dudan. Eta horrela errezago ulertuko duzue ze lan ari garen egiten gure bulegoan. Beraz, zein da, eta labur-labur esango du gainera, zein da Bretaineraren historia laburra? Bretainiarrak Kanadaren bezaletik etorri ziren,
Penintsula Armorikana bizileko hartzeko 4. mendean. Hizkuntza galiera edo zelta, ezakigu garai hartan, han inguruan hitz egiten oten zen edo ez, baina badakigu Bretaineraren zabalkundea aldakorra izan zela penintsularen ekialdean. Eta Rennes eta Nantesen atetara iritsi zela 9. mendean. Eta ondoran atzera egin zuten pixka bat ekialdera hurrengo mendean. Bretainiraren praktika tradizionala oroar Saint-Briotik da ekialdetik dora, Baneseraino. Hemen ikusten dugu zona beltz bat, eskualde beltz bat, eta hor aurkitzen ditugu Bretainiraren toponimo nagusiak. Batez ere, 195 Bretainierako toponimoak dira. Ekialdean, Goi Bretainia 2 zatitan banatzen da. Berdez ikusten duzuten zati horretan, Bretainiraren toponimia esporadikoa dugu. Bakana dugu, hizkuntza ezarpena oso laburra izan baitzen. Zona mistoan, erdian, egoera kontrastatuagoa dugu. Eta okupazioa handia izan da, eta toponimo gehienak Bretainieratik datoz. Gaur egun okupazioa oso apala da. Beraz, leku honetan, eskualde honetan, minoritarioak dira. Baina toponimoak aldiz, majoritarioak dira. Egoera soziolinguistikoari dagokionez, 2018an, Bretainiako eskualdeko kontseiluak inkesta soziolinguistiko bat egin zuen hizkuntzaren praktikaren eta pertzepzioaren inguruan. Eta horri esker dakigu biztanle 4,5 milioietatik 210 milioi lagunek hitz egiten dutela Bretainiera. Eta batez ere Bretainiaren mendebaldean Saint-Brioketik Banesera doan tarte horretan, edo eskualde horretan. Baita ere, izlari fokoak daude, ekialdean, batez ere hirien aglomerazioetan Rennes eta Nantesen. Eta gaur egun, bretofonoek ere frantsesa hitz egiten dute. Beraz, hizkuntza ez ditugu bloke linguistiko homogenoak. Bretainera hitz egiten duten pertsonen kopurua jaisten ari da, jaitsi egin da modu masiboan 1950etik aurrera. Baina aurrak eskola elebidunetara jotzen dute, frantsesez eta bretainieraz ikasten dute. Beraz, gaur egun 17.000 ikaslek baino gehiago. Baina batez besteko hiztunak gaur egun 70 urte ditu. Eta ohar positibo bat eranzteko badakigu 40 urtetik beherako hiztun gehienak alfabetizatuak daudela. Badakigu Bretainierak tradizio luzea duela idazketari dagokionez. Badakigu 8. mendeetan Leidenen glosen eskuizkribo bat aurkitu zela. Eta baita ere ekoizpen lexikografiko luzea dagoela. Bretainia estatu subiraua zenean ere administrazio lan gutxi egon zen. Baina badugu tradizio idatzi halogenoa latinaren arauak hartzen dituenak eta gero ondoren frantsesaren arauak hartu zituenak. Beraz, ondare bretainiar toponimiko aldatu edo desitxuratu bat dugu. Beraz, forma oso desberdinak ditugu, bai katastroan eta baita beste erakunde batzuetan ere. Hemen ikusiko duzue toponimo baten adibideak eta 5 forma desberdina ditugu eta forma normalizatua koat-trenk da. Hemen ikus dezakegu gaur egun Bretainieran existitzen ez diran grafemak C letrarekin, esate baterako guk erabili egiten dugu apostrofearekin. Les noms de lieux bretons ont également parfois été traduits en français, entièrement ou partiellement. Bretainieraren izenak frantsesera itzuliak izan dira, osoki eta partzialki. Hona hemen adibide bat esate baterako, La Villeneuve, hori da, Argebernetzen itzulpen literala. Edo kegian den hau tekerian uela
dena. Goiko kerian uela. Baita ere aberrazioa adibide asko ditugu. Erakarpen paronimikoa gertatzen delako adibide oso ezagunak ditugu. Hementxe koazan asko ditugu eta koazan horiek koasentetik datoz eta horrek esan nahi du errepide bide gurutzeak. Hau da, koazan asko danak gurutzeak direnak. Karzazor, beste toponimo bat bretainieraz, frantsesez itzulia izan da, garz azo gisa, eta ez du ezertxore esan nahi. Sandrion ere badugu, itzuli egin dela Sandrion gisa, hau da errauskine gisa, eta bar. Egiaztapen horiek egin ondoren, normalizazio toponimikoaren lana kontuan hartu behar ditu, toponimoen, estatu frantseseko toponimoen hainbat estatutu alde batetik ditugu, toponimo ofizialak, da eskualde, departamentuetako, barrutien eta udalerrien toponimo ofiziala. Bere ortografia ofiziala estatuaren araberakoa da, udaletxe batek bere izen baten ortografia aldatu nahi baldin badu, naiz eta apostrofe bat bada ere, beti ere eskabide bat egin behar dio estatuko kontseiluari. Gainerako toponimoek ez dute estatutu ofizialik, ez dira ofizialak, esate baterako, auzoen izenak, parajeen izenak, eta odonimo berriak ez hartzeko erdibideko bide batean daude hori hiek izendatzeko udalaren ebazpen bat besterik ez da behar. Baina udalerriek ofizialak ez diren toponimoak alda ditzakete beren barrutiaren barruan. Batez ere arazoak sortzen dira toponimo bat hainbat udalerrien artean partekatzen denean. Esate baterako ibai bat, baso bat edo hondartza bat. Azken parametroa kontuan hartu barrekoa da, zer pentsatzen duten bretainiarrek bretaineraren erabilera publikoari dagokionez. Gaur egun, herritarrak oso aldekoa agertzen dira bretainiaren erabilera publikoan. Babestu egiten dute horren aldea agertzen dira. Seinaleztapenari dagokionez, bide seinaleztapenari dagokionez badakigu, biztanleen 75% ados dagoela, babestu egiten duela bretainera erabiltzea seinaleztapenetan. Eta hori oso oinarri sendoa da. Horri esker badakigu gure lanak eskari sozial bati erantzuten diola. Eskari sozial hori erantzuten dion erakundea bretaineraren bulego publikoa da. Entitate erakunde publikoa da, eta 2010ean sortu zen, estatuak sortu zuen, Bretainiako eskualdeko kontseiluak sortu zuten eta baita 5 departamentuek ere. Erreferentzia nagusia da udaletxeentzat seinaleztapen elebiduna egin nahi dutenean. Gaur egun bulegoan 24 langile lan egiten dute, 2 aldetan banatzen dira, bai garapenean eta bai hizkuntza arloan. Eta ondare zerbitzu bat ere eskaintzen du, eta ondare zerbitzu horrek toponimoen aldeko autuak egiten ditu, erabakiak hartzen ditu, baita ere bretainieraren batuaren arauak ez hartzen ditu. Hau da, ze grafia erabili behar den toponimoetan. Baina esan beharra dago, 3 langilek bakarrik lan egiten dutela onomastika arloan, bulegoaren barruan. 80ko hamarkadaren amaieran, seinaleztapen elebidunak jarri ziren departamentuoko errepide nagusietan eta 2. mailakoetan. Eta itzulpen eta normalizazio lanak toponimia batzordeak hartu zuen bere gain. Seinaleztapen elebidun honetan, toponimo ofizialak beti elebidunak dira. Eta gainerako toponimia txikiagoan zuzendu egiten dira ortografia kontutan hartuta. 1993an toponimia batzordea aldatu egin zen eta bretainera zerbitzua bihurtu zen.
antolakuntza linguistikoa egiten du eta bere egiteko nagusia du terminologia lantzea eta baita ere ondare toponimikoa zaintzea. Bretainieraren zerbitzuak aurreko lanei segida eman die eta editatu egiten du edo egin du lehen repertorio elebiduna. Ondoren zerrenda normalizatua argitaratu zen udaletxen aldetik eta hartu beharreko forma bretainiera guztiak hartu ziren kontuak seinaleztapenean. 2010 mugimendu honek aurrera egin zuen eta udalerriek gero eta ekimen gehiago egin zituzten seinaleztapen elebiduna ez hartzeko beren udalerrietan. Eta ondoren seinaleztapen uholde berri bat etorri zen eta aurrekoaren gainean jarri zen edo gainetik jarri zen eta kaleen edo karriken izenetara iritsi zen. Eta kultura ministerioaren laguntzarekin, beti ere. Bretaineraren hizkuntza bulegoak egin zuen normalikuntza lanak. Horretarako berriz ere abian jarri ziren aurreko arauak eta udalerrien izendegi elebiduna egunatu egin zen, berriz ere argitaratu zen 2003an bulegoak bide mapa argitaratu zuen bretainieraz. Lan honek bulegoaren ondare zerbitzuak lan toponimo oso handia egin zuen eta horri esker datu base bat sortu zen. Gaur egun Kerrefus izeneko datu base toponimiko honek hoien zati bat sarbide eskuragarria du interneten. Hizkuntza ondarearen zerbitzu honek valorizatu eta egiten du hizkuntza bretainieraren ondarearen zerbitzuaren bitartez. Eta itzulpenak proposatu egiten du eta forma zuzenak proposatzen ditu seinaleztapen elebidun egokia izan dezagun. Baita ere azterlan toponimikoak egiten ditu tokiko administrazioekin batera. Baita ere zeintzuk diren erabaki egiten du zeintzuk diren forma zuzenak, zein diren erabili behar den forma zuzenak bretainera itzultzen denean. Hau da, hizkuntza ondarearen zerbitzu honek lan ugari egiten ditu, beti ere toponimoak bere forma zuzenen ager daitezen egiten diren itzulpenetan. 80ko hamarkadan, pixka bat atzera egingo dut oraingoan, toponimia eta seinaleztapen batzordeak izan zuen errepidetako seinaleztapenak itzultzeko ardura. Eta baita ere bretainerako izenen normalkuntza arduratu zen. Batzorde hau hizkuntzalariek osatu zuten maila desberdinetakoak unibertsitate jatorria zuten batzuek, beste batzuk ikertzaileak ziren eta bar. Gaur egun, oraindik ere, batzorde honek egindako arauak erabili egiten dira oraindik ere 12 hastapen edo printzipio nagusi ezarri zituen batzorde honek, toponimia batzorde honek. Lehen araua da, guretzat bretainerako leku izenak arau internauten arau ortografikoak kontuan hartuz transkribatu behar dira. Hori da oinarri nagusia. Horrek ez du saiesten salbuespenak ez direla egiten, kontutan hartuz, arkaismo batzuk ere baudela, eta baitaren generikoen kasuan beti ere idatzi behar da bere modu kanonikoan. Hau da lehen printzipio nagusia. Adibidek eman nitzake, baina korapilatsu samarrak dira. Bigarren printzipioa da, leku izena azkenean termino espezifikoak eta termino generikoak osatzen dute. Esate baterako beken arbor, da generikoa eta arbor termino espezifikoa da. Normalizazio lanetan beti ere erabili egiten dugu espezifikoa eta generikoa ere bai.
itzulpen faltsu bat dugunean, termino generiko jatorrikoa berriz ere sartzen da. Hau da, Boadistan balin badugu, frantsesez eta bretainieraz esatutako hitza, azkenean forma normalizatua sartuko dugu, eta baso sartuko dugu bretainieraz, quad dena, hitz frantsesak entzeko. Eta quad estank izango dugu orduan. Hirugarren printzipioa da, zaindu egiten dugula izenen ortografia. Ahalik eta gutxien aldatzen ditugu ohitura bisualak, hau da, errotuta dauden ohiturak. Beraz, oinarrizko forma beti izango da erabiliena. Beraz, ez gara ahaleginduko euneko izenak modernizatzen. Beti ahaleginduko gara izenaren historioa errespetatzen. Baita ere forma idatzi modernoak nolabait silabak galerak daukatenean, hoi ere kontuetan hartuko da. Hemen dugu Klaranguen forma etimologikoa artikuluarekin. Hemen dugu forma frantsesak Kerguen urekin normalizatu egingo dugu, eta uren ordez ubebikoitza ezarriko dugu, eta Kerguen esaten da. Beraz, ahozko formen konpilazioa egiten ari gara jakiteko izenak nola ahoskatzen diren. Bada beste printzipioa, laugarrena, izen ofizialak edo udalerrien izenak, herrien izenak, ez ditugu ibaien izenak erantziko, edo ez ditugu ekarpen turistikoak ere onartuko. Frantsesez ere, esate baterako, horiek Zurbelon da ibaiaren izena, modu normalizatua izango da, ibaiaren izenak entzia oso frantsesa dena, eta Kier utziko da, gero Lebre dago, eta Plestan-Y izango dugu, frantsesez dena normalizatu egingo dugu, Pristin utziko dugu, eta azken printzipioan maileguen tratamenduari dagokio. Forma hauek beti ere idatziko dira bretainieraren ortografiaren arabera. Batzuetan izango dugu toponimo bat, esate baterako Montagne frantses izena erabiltzen duena, eta bretaineratu egin dena Armontagne bezala, baina badugu hitz bat mendi esateko bretaineraz, bur esate baterako arbur esango dugu orduan, edo limit al limit badugu beste hitz bat bretaineraz limite esateko, muga esateko, beraz erabili egingo dugu bretaineren arabera. Mantenduko dugu, baina gure ortografia erabiliko dugu. Beraz, 12 printzipio hauekin batera, arau korpus bat dugu. Eta ez ditugu dana azalduko, ez baitu denbora nahikorik. Nahiago dut aplikatzen dugu metodari buruz edo metodologiari buruz hitz egin. Gure normalkuntza lanean 4 motatako datu bilduko ditugu. Eta aldaera administratibo egungoak daude, oso ugariak, ahoskerak bigarrenez, tokiko ahoskera, bretaineraren tokiko ahoskera ere lantzen dugu, eta bildu egiten da bretofonoekin, eta baita ere forma historikoak biltzen dira artxibategietatik, eta baita ere bretainerazko idazketatik estortzen diren datozen formak. 4 datu mota hauei esker lanean hasten gara eta hartzen dugu esate baterako edabide bat, meskeradek. Gaur egun ibiltzen da azken Z izkiarekin 3 aldaera genituen, 3 aldaera garaikide genituen, dokumentazio ugari dugu, garai bateko idazketaz,
eta partzialki lekukotza izan duten forma bretanierak, eta 4 elementu hauei esker erabakitzen dugu zein den modu normalizatuan meskaradek, ze amaieran duena. Beste normalizazio tresna bat da Care Office izeneko datu basea. 2000 urtean sortu zen, lehen bide maparen argitalpena egin ondoren, bretainieraz, eta hemen bilaketa baten emaitza ikusiko dugu. Hemen 800 toponimo ditugu, bakoitzak bere fitxa du, eta toponimo baten fitxa ikusiko dugu hemen. Erdian ditugu 4 datu mota, forma zaharrak, ahoskerak nola egiten diren, ohiko gaur egungo formak, forma modernoak, eta azpian ikus dezakegu oharrak bretainieraz jarriak, eta gero beste gune bat, eta hor toponimoa azaltzen da, zer esan nahi duen frantsesez. Ze lehen esan dudan bezala, pertsona gehienek gaur egun ez dute bretainera hitz egiten, biztanle gehienek, eta badakigu oso garrantzitsua dela itzulpena ematea, atzo ere entzun genuen. Oso garrantzitsua da jendeari azaltzea zer esan nahi duen toponimo bakoitzak. Eta horrela normalkuntza onartu egingo dute, ortografiaren normalkuntza onartzea errazagoa izango da horrela. Baina ez dugu frantsesez erabil daiteken itzulpen bat ematen, ze uste dugu ordezkapen arrisku bat egon daitekeela, eta bilatzen dugunaren alderantzizko efektua lortuko genuke horrela. Beraz, ez dugu termino beraren itzulpena ematen. Eta gorriz ikus dezakegu proposatzen dugun termino edo hitz normalizatua. Gaur egun, Care Office bulegoak 94.000 toponimo ditu, ez ditut zenbaki guztiak irakurriko, baina hortxe dituzue pantailan. Eta horrela ikusiko duzue gaur egun zein egoeratan dagoen gure lana. Orain pasatuko naiz azaltzera nola lan egiten dugu pertsonekin. Izen ofizialak ezin dira aldatu. Ezin dira aldatu prozedura luze bat abian jarri gabe. Baina esango dut, Finisterreko departamentuan badakigu udalerrien izen 96 idatz ditezkela Bretaineraren arauen arabera ezertxo ere aldatu gabe bretofonoentzat. Ze sarritan letra bakar bat aldatu behar da, edo Z bat aldatu behar da G batengatik, edo I bat Y batengatik. Beraz erraza izaten da aldaketa. Baina gehienetan gure lanaren parterik handiena izaten da mikrotoponimia zuzentzea. Eta horixe egiten dugu. Sarritan departamentuek galdetzen digute, jotzen dute gugana, beraz guk ez diegu zuzenean erantzuten, udalerrira jotzen dugu, eta horrela fitxa toponimo bat irikitzen dugu, eta aldaketa bat proposatzen dugu. Eta galdetu egiten dugu, eta udalerriaren oniritzia bilatzen dugu. Udaletxeak fitxa sinatu egin behar du, eta horrela onartu egiten du guk eskaintzen dugun aldaketa. Oniritzia dugunean, udal oniritzia dugunean, aldatu egiten dugu QUR hitz egiten idazten zen forma bat, eta KER idatziko da. Hori da guk proposatzen dugun normalkuntza, eta pixkana egiten ari garena. 2005 eta 2018 artean 207 udalerrik jaso dute normalkuntza proposamen bat. 132 udaletxek bere oniritzia eman zioten egindako proposamenari. Hemen dugu, beste adibide batzuk ditugu, zerrendekin lan egiten dugu, edo azterlan osoekin, oso zehatzekin, beti ere udaletxearen oniritziaren bila joaten gara ortografia zuzendu ahal izateko. Hementxe dugu adibide bat,
Plomerreko udaletxearen adibide bat, Bretainiaren mendebaldean dagoen udaletxe bada, udalerri bada, ikerketa osoa egin genuen, udalerriaren toponimo guztien azterketa, alegia, hau udalbatzan eztabaidatu zen, eta gero implementatu egin zen, seinaleztapena, mapa, eta udaletxeak berak azkenean bere zerbitzu ofiziale guztiarekin jarri zen harremanetan ortografia aldatzeko, ortografia zuzentzeko, eta horrela udaletxeko zerbitzu guztiek jadanik une horretatik aurrera forma normalizatua erabili bertzuten derrigorrez. Beraz, oztopoekin ere egiten dugu topo noski. Gure lana ez da erabat ofiziala, batzutan oso egoera ahulean aurkitzen gara, eta udaletxeen mende egoten gara, batzuetan udalaren aldetikan oposizioa aurkitzen dugu, edo herritarren parte batek esate baterako erabili dezake normalkuntza linguistikoa, palanka gisa, bere oposizio lana egiteko. Kontutan hartu gabe, zein den egiazko hizkuntza egoera. Eta aitzitik horrek lagundu egiten dugu herritarrak kontzientziatzen, kontuan arrezaten zein den beren hizkuntza ondarea. Eta zein den haren balioa. Egoera kritikoa ere badugu ze hizlariak, hiztunak desagertzen ari dira, gero eta Bretainera hiztun gutxiago daude, eta beraz lasterketa bizi batean gaude toponimoak berreskuratzeko eta normalizatzeko. Zentzu horretan, erronka handi baten aurrean aurkitzen gara etorkizunari begira. Bermatu behar baitugu, urrengo belaunaldiak bere hizkuntza berreskuratuko dutela, hori espero dezagun. Eta ikusten balditugu esate baterako herri bakoitzaren irteeran edo sarreran seinalak, beti aurkituko dugu seinaleztapen elebidun bat. Ezin ditugu gaur egungo izenak zuzendu zendan bezala, denbora askoan borroka egin dugu grafia bestelakoen Bretaineratik hartuta ez zeuden grafien aurka egin dugu, eta borroka hau irabazi egin dugu. Beste adibide batzuk ikusitzakegu hemen pantailan, lehen adibidean Kanperrekin adibidez, Quenper toponimoa dugu, zeoatekin idatz zitekena, eta hor dugu argazkiaren azpian, eta hemen Rue Estret dugu, baina toponimoa Bretainieraz bakarri dago. Badira beste adibide batzuk, oso seinale zaharrak, eta pasatzen gara seinal berrira eta normalizatu batera. Beraz oso positiboa da lortzen dugun emaitza. Zein da gaur egungo egoera? Bilakaera geldoa da, baina etengabea. Berdez ikusten dugu, berdez dagoen eskualdetan ikusten dugu bilakaera egokia dela eta gero eta seinale gehiago jartzen ari direla. Eta urdinez ikusten dugu, urdinez dauden tokietan Bretaineraren erabilera handiagoa da, eta hor ari gara batez ere lanean. Être utile, vous comprenez bien sûr cette carte qui est en corrélation. Horregatik, sarrera historiko txiki bat egin dut, ikus zen ezaten zein den Bretaineraren ezarpena eskualdean. Amaitzeko, seinaleztapena da bide eragingarriena normalizazioa edatzen joateko. Aurrera goaz gure lanean, herritarrak prozesuaren aldekoak dira, baina hala ere oraindik ere
ahultasun puntuak dugu, eta denbora gutxi dugu, gainera lankarga ikaragarria dugu. Baina ukitu positibo bat emateko, herritarrek gero eta Bretaineraren ezarpen handiagoa eskatzen dute, eskari sozial gero eta handiagoa dago Bretaineraren inguruan, eta uste dugu horrela ondare toponimikoa salbatu ahal izango dugula, eta hori da gure erronka hemendik aurrera. Eskerrik asko zuen arretagatik. Mille esker anitz, vous avez travaillé comme si vous aviez une horloge suisse. Merci beaucoup. Eskerrik asko, ongi errespetatu dituzue denborak, mila esker. Galderarik badago? Imaia, no? Moi j'ai une question, même plusieurs. Bon, d'une part, des réunions comme celle. Nik badaukat galdera bat, gutxienez. Euskaltzaindiaren eta onomastika batzordaren jardunaldi hauek baliagarriak izaten ari dira, egoera desberdinak alderatzeko, eta uste dut honek ematen dizkigula beste ikuspegi batzuk. Euskal Herriaren kasuan, 3 egoera desberdin ditugu ere, autonomia erkidegokoa, Nafarrokoa eta Ipar Euskal Herrikoa. Nafarrokoa agian Bretainiakoaren nahiko antzekoa izan daiteke. Eta aipatu dituzu estetika, ohitura, bisualak, haustura bat sortu nahi ez izatea, jendeak seinaleak irakurtzeko duen moduan, eta atzo ere ahoskera aipatu zen, entonazioa, horren inguruko galderak egin ziren ere. Badaukagu, toponimo bat idazten dugunean hori irakurtzen dakien hiztuna, edo transkripzio bat beharko dugu ere, hori behar bezala oskatzeko. Deklinabideak ere aipatzen ziren atzo, ea zalantzarik baote dagoen gaskoneraren kasuan, oksitaneraren kasuan, horri dagokionez. Eta bulegoan horrekin lan egiten zen, orain badago hiruki bat, espero dut hiruki edo triangelu hori Bermudetakoa ez izatea, eta mankomunitatearen ekarpenarekin ere lauki bat osatzea, hexagonora ez gara iritsiko, baina lauki horretan, karratu horretan, ditugun erakunde horiekin, badugu hizkuntza hauen egoerari aurre egiteko beste modu bat. Eta kontuan izan behar dugu arazoak sortzen direla, azken batean hizkuntza bat ezagutzen duenak, adibidez euskaldunak ez ditu ezagutzen gaskoieraren arau ortografikoak, ez da? Ikusi dezakegu edo uler dezakegu frantsesez modu batera idazten dela, etxezuri adibidez, TCH-rekin, Y-arekin, eta orain gaskoieraz ere ikusiko dugu. Eta horren adibideak eman dizkigute. Adibidez, kantanput kasuan, guretzat ere, nahiko ahoskatzen erraxa izan daiteke, baina gaskoieratik dator, kapdapuntetik, beraz, hor arazotxo batzuk sortzen dira, ez da? Ikasi beharko dugulako ezagutzen ere gaskoieraren, zati hori, eta Olierrek esan du, lan hauek luze jotzen dute, mankomunitateak zerrenda bat bidaltzen digu, berrikuspenak egiteko, eren egunerako ziren, eta ez gara ona etorrik kexatzera, baina azken batean baliabideak behar ditugu, giza baliabideak, baliabide ekonomikoak, lan hauek guztiak aurrera emateko eta ongi aurrera emateko. Ez du galderarik egin azkenean, ez da? Si je peux rajouter une chose, le travail que l'on fait aussi va... Zerbait gehitzearren, gu egiten ari garen lan honetan,
guk garrantzia ematen diogu aurkezte horri eta irudiari. Horrexegatik saiatzen gara aholkularitza lanak egiten eta gomendioak egiten eta seinale jarri aurretik eskatzen diegu erakusteko, ikusteko ea onargarriak diren edo onargarriak ez diren, gehiegizko tarterik jarri ote duten, ikusteko. Zehaztasun handiz lan egiten dugu, xehetasunetara joaten gara, eta argitaratu dugu dokumentutxo hau, badauzkat lauzpabost, baten batek aleren bat nahi badu, eta bertan jaso ditugu, aplikatzen ditugun arauak. Guretzat oso garrantzitsua da hori, toponimo bat normalizatu eta gero, horrek dakarren lanarekin, gero gaizki idatzita ikustea seinale batean, guretzat benetan gure lana gutxiestea izango litzateke. Horrexegatik saiatzen gara jarraipen hori egiten amaierara arte. Hau da, mintzazite. Egunon, plus qu'une question, en fait, ce serait une demande en fait, d'informations complémentaires, enfin, tout ce que vous avez dit. Tira, hau ez da galdera, bai nahiko nuke agian bi puntu argitzea. Bretainari dagokionez, fitxa toponimikoei dagokienez, zenbat eskaera jasotzen dituzue. Niretzat garrantzitsua da ikustea nola egiten duzuen lan eta ikustea nola oneritzi bat jaso behar den, udalaren aldetik aurrera egin aurretik, eta pixkat ulertzeko zein lan volumenekin zabiltzaten. Eta beste galdera gaskoierari buruz, sintesiaren historiari buruz, lana egiten duzuelako ere garraio bideetan, eta uste dut oso interesgarria dela horre egiten duzuen lana, ez dakit gehiago azaldu dezakezun, edo hitzekin dezakezun horri buruz. Fitxa toponimikoei dagokienez, esango nuke, gehienetan erantzun baiezko bat jasotzen dugula. Guk badakigu fitxa bakoitzean, oneritzia jasotzen denean, IGNari bidaltzen badiogu oneritzi horrekin, orduan aintzat hartuko duela. Guk horrela erabiltzen ditugu fitxak ere, azken batean esaten ari gara begira, onetxi egin dute, oniritzia mandiote udalean bertan. Eta horrek erraztu egiten du gure lana. Horrek noski joan etorriak sortzen ditu, harremanetan egon behar gara udalekin, IGNarekin, eta horrek ere laguntzen digu oneritzi hori lortzen eta horrela gure bidea errazten. Bai, proiektu hau beste kulturekin ere egiten da, duela 2 urte abiarazi zen, datorren urtean amaituko da, eta xedea da, helburu batzuk lortzea, seinaleak ere soinuzkoak izan daitezen. Hau da, grabazio bat izan dezaten, administrazioekin ari gara egiten lan hori, guk dagoeneko gauza asko ditugu entregatuta, autobus eta tren geltokietarako, eta nik lana entregatzen nuenean ez nekien zer nolako euskarritan agertuko zen. Niretzat bazen azkenean hizkuntzarakin lotutako beste enkargo bat gehiago. Atzo deitu zidaten eta esan zidaten nahi zutela lehenengo grabazioetarako beste profesional batzuekin kontatzea, azken batean guk erabiltzen dugun edo egiten dugun lana
dagokionez, lana 2020 amaieran bukatzea espero dugu, eta udalerrietako izenak jasotzen ari gara, horien ahoskera, eta hor erabakiak ere hartu beharko dira, zer izango da Joson, edo tokiko forma dena, hor ere galderak eta zalantzak sortuko dira, argitu beharko ditugunak lan hori burutu ahal izateko. Joan den astean ere galdetu zidaten atzerriko patronimoei buruz, dena hartu behar delako aintzat, azken batean sintesi lan horretarako. Eta askotan jarrera argi bat izatea ez da erraza, zein eskema aukeratzen da, frantsesamendu horretara jotzen da, Kolonek, Da Vinci badute haien aldaera frantsesa, adibidez, ezta? Beraz, erabaki bat hartu behar da, aukeratu behar da, kasu askotan izen ofiziala etzen frantsesa edo zitan egindakoa, italiaz gainera korapilatxoa dira. Batzeko, beste egun batez izanen da. Eta uste dut, oai, segida badugula Andaluziari buruz. Mire eskerrik. Estupendos, Urrengo hizlaria, Stefan Rustala, Sevillako Pablo Olavide Unibertsitateko katedraduna da. Zurichko Unibertsitatean lortu zuen doktoregoa 1982an. Bere ikerketa lerroak toponimia eta espainier... Hasiko naiz berriro orduan. Urrengo hizlaria, Stefan Rustala, Sevillako Pablo Olavide Unibertsitateko katedraduna da. Zurichko Unibertsitatean lortu zuen doktoregoa 1982an. Bere ikerketa lerroak toponimia eta espaineraren lexikografia historikoa dira. Ikasgai horiei hainbat ikerketa eskaini dizkie. Gaurko saioan, Andaluziako toponimiaren estandarizazioak edo normalizazioak dituen arazoez mintzatuko zaigu. Hala nola, datu base eta mapa ofizialek dituzten hutsunez zein hizkuntza eremu osoan izenak modu koherente eta homogeneoan estandarizatzea ahalbidetu dezaketen hizkuntza eremuko irizpideen ezarpenaz. Bere bat, adierazgarriak diren zenbait adibide aztertuko ditu guretzat. Buruenik, alemanez mintzo den Suizako erreferentzia batzuk ahotan hartuko ditu. Zurea da hitza, Stefan. Muchas gracias por estas palabras de presentación. Eskerrik asko aurkezpen hitz hauengatik eskerrak adierazi nahi dizkiot Euskaltzaindiari eta bereziki
jardunaldi hauen antolatzaileei aukera eman didatelako hemen azaltzeko ze arazo planteatzen dituen hizkuntzaren normalkuntza eta toponimiaren normalkuntza Andaluzian. Enkargu hau gustu honez betetzen dut eta ahale eginduko naiz ahalik eta plastikoena eta ilustratiboena izaten. Ez dugu exageratzen, bai ezatzen baldin badugu gaur egun, funtsezko une batean aurketzen garela toponimiaren konserbazio egokia egiteko eta bereziki toponimia txikia babesteko etorkizunari begira. Izen mota honek, orain arte erabiliak eta transmitituak izan direnak ia beti ahoz eta batez ere sortu ziren erkidegoan barruan iritsi zaigunak, hau da landa gunetako hizlarien aldetik, pixkanaka sartzen ari dira mapetan, izara administratiboko eta dokumentuetan, datu geografikoko datu basuetan, web orrialdetan eta gida turistikoetan. Kontuan hartu erabilera testuinguru berri hau, gero eta handiagoa da, guk dugun beharra eskura izateko eta ez bakarrik komunikazio arrazoirengatik, baita ere arrazoi juridikoengatik, modu idatzi bakar bat behar dugu, horrela modu zuzenean puntu geografiko bakoitzari erreferentzia egiteko. Horrela, datu ofizial guztien datu baseak depuratzen ez balin baditugu ere, gutxienez lortuko dugu abia puntu bat izatea elektronikoki barriatzen diren dokumentazioetan. Eta behar bada etorkizun hurbilean posible izango da datu makurrak zuzentzea. Espainiako estatuaren eskualdetan non gaztelania hizkuntza bakarra den, hartzen ari diren neurriak toponimiaren konserbazio egokia eta errespetuzkoa egiteko oraindik ere oso eskasak dira. Egia da esate baterako Andaluzian, eskumenak dituzten autoritateek datu base toponimikoak sortu dituztela esate baterako toponimia andaluzaren inventarioa, 1990an argitardua, edo Andaluziako izendegi geografikoa, 140.000 gora forma dituena, kartografikoki lokalizatu daitezkeenak internet bidezko bilatzaile batei esker. Datu base hauek ordea aurreko iturrietatik datozen materialen bilketak dira. Eta ez da galbae zorrotz bat egin ezarritako irizpideen arabera. Horregatik, akats ugari dituzte eta inkoherentzia ugari dituzte. Bai, ez da gogorrau erraza da frogatzen. Errebisatu besterik ez dago begi kritikoz nolakoak diren datu base geografikoak leku izenak dituztenak edo haietatik sortzen diren edozein mapa. Askotan ikusten dugu eta hori da kezkagarriena, zenbat eta modernoagoa izan ebaluatzen dugun iturria, orduan eta larriagoak dira detektatzen ditugun akatsak. Akatstun erregistroen proportzio signifikatiboak ez du inolako harremanik hiztunen erabileraren errealitate linguistikoarekin. Eta baizik eta harrema zuzenagoa du bilketaren arduradunekin edo informazio toponimikoa egiten duten tratamenduarekin. Frogatu egingo dut hainbat adibideekin eta askotan ikusiko dugu datu akastuna agerian gelditzen da, iturri bereko aldaera kontraesankorrak agertzen direlako. Hemen ikus dezakezu diapositiban, el juncarejoen ondoan agertzen da el jancarejo, edo las pajerasen ondoan las parejas. Los salamitos, txandakatu egiten da los salamitasekin, eta las peñitas oso absurdua den las peñistasekin, eta lanpistero agertzen zaigu Casa de Lampreteroren ondoan. Datu akastunak oso modu agerian ikusten ez badira ere, batzuetan berehala susmatzen dugu ikusi orduko akastunak direla. In situ egindako ahozko galdeketa batei esker, behar bada argituko litzateke la Alcranosa o la Cebutre, mapan aurkitzen digunak hauxe izan barko luketela, la Alcranosa edo la Cebuche urren ez urren.
edo Karmona udalerriaren izen baten transkripzioa agertzen da Gazta enbalse, grafia zentzugabea, baina bazter batera utzi behar dugu berehala, jaketen dugunean eskualdeko toponimia ezagutzen duten hiztunek Gazta enbalde ditzen diotela gune horri. Eta horrela agertzen da baita ere, gutxienez 16. mendetik aurrera dagoen dokumentazio historikoan. Beste batzuetan, lexikoaren esanahiak irutzen zaigu susmagarria. Toponimia txiki tradizionala ezagutzen duen edo zeinek bere alarrituko litzateke mapa batean Fuente Abrevadero del Cortijo la motera arkituko balu. Oso zaila izango baita, motozale batek iturri baten izena eragitea. Misterioa argitu egiten da, jakiten dugunean iturri hori El Cortijo de la Mojasena dela, izen hori mapan agertzen da ere bai. Beraz, seguruenez hor irakurketa akastun bat, oker bat eginda, datuak datu base batean jarri direnean eta aurreko mapa batetik hartu direnean. Sarritan, izen tradizionalaren transmisio egokia ezin da egiten da, baina kontutan hartu gabe zein diren arau ortografikoak. Are okerrago esate baterako Donadio, tilderik gabe idatzita, erakusten dugu azentu ortografikoak kendu egiten dela izenetan, eta adibidez kanpaia esaten denean, kanpoaia. Beti ere, el campo de allá izenarekin interpretatzen duen etimologia herritarren sortzaile hori. Eta ezagutzen ez duen batek mapa irakurriko du kanpoaia, baina bertakoek kanpaia esaten dute, eta idatzizko dokumentazioa 15. mendekoa hor aurkitzen dugu kanpaiar dela. Akats mota hau, azentuazioarenak, ez dago esate baterako, toponimia andaluzaren inventarioan, baina ez egileek ardura bereziaz lan egin dutelako, baizik eta modu sistematikoan erabiltzeari uko egiten zaiolako. Horregatik erabiltzaileek sarritan ez dira gai jakiteko zein den silaba tonikoa erregistratu diren izen gehienetan. Esate baterako girigi edo ipora erregistrotan irakurketa arbitrarioak egin litezke eta erabilera errealean ez dauden aldaera berriak eragin. Hau da, ez dakigun lehenengoa edo bigarrena hirugarren silaba indar handiagoekin ahoskatu behar den ezin baitugu lexikoa identifikatu izen horien barruan. Beste akats barkaezin bat, baina oso sarri gertatzen dena iturri mota hauetan dira akats ortografikoak. Eta izen transparente reprodukzioan agertzen dira ikuspegi lexikotik esate baterako, elbaldio o laseras transkribatzen dira elbaldio ubekin edo laseras atxerekin urren ez uren. Estandarizazio irizpideak. Estandarizazio toponimikoak sortzen dituen arrazo guztiak ez dira hain evidenteak eta ez dira ebazten hain erresak orain aurkeztu ditudanak bezala. Beraz, zuek ikusak ez zuen zalantzak izaten dituguen normalean materia toponimikoa ebaluatzeko orduan, hartuko dugu adibide adierazgarri bat. Mapetan eta datu base toponimikoetan aurkitzen ditugu izen hauek esate baterako. El Reynoso, los Reynosos, los Reianales, la Rejanosa, Reinajosa edo la Arraijana. Eta denek dudarik gabe Arraian apelatiba dute, Mirto esan nahi duena, Andaluziako parte oso batean asperenaz ahoskatzen dena, jadanik bazegoena etimo arabiarrean, eta etengabe agertzen dena erdiaroko dokumentazioan. Adituaren eginkizuna da finkatzea ea merezi duen erabilerak igatu dituen forma hauek lehengoratzea edo normatibizatzea eta oraindik ere desitxuratuak etimologia popularrak esate baterako hurbiltasun fonetikoak, reinen hurbiltasun fonetikoak bere eragina izan du. Edo modu fidegarrienean islatu behar den izen bakoitzaren tokiko ahoskera. Eta modurik leialenean. Lehen aukerak eskatuko luke forma estandarizatuak ezartzea la Arraianoso, los Arraianales, Arraianosa,
larraiena. Eta bigarrenak behartu egingo luke asperena duten eta ez duten formen artean bereiztea. Eta horrek bertsio etimologikotiko formaren alterazio fonetikoak errespetatzea ekarriko lukete. Beraz, Andaluziako toponimiaren estandarizazioak sortzen duen arazoak eskatzen du azterlan individualizatu bat egitea eta egiaztatu egin behar direla iturri mota oro, bai ahozkoak, bai idatzizkoak, bai egungoak, bai historikoak, alde batetik alde batera utzi behar dira egiazko erabilerarekin bat egiten ez duten aldaerak. Esate baterako materialaren o transkribapenaren rekopilazioari esker sortu diren akatsak. Eta bigarrenez, zehaztu barko litzateke zein den modurik egokiena eta erabilerarik izan duena hiztun talde bateren artean, edo dokumentu idatziren batean, edo momentu historikoaren batean. Sarritan erabaki behar dugu hainbat aukeren artean. Eta printzipioz, baliozkoak izan daitezkenak beraz, beharrezkoa da, irizpide argi batzuk izatea modu sistematikoan replikatu ahal izateko. Eta baita ere modu homogeneoan arlo lingustiko osoan. Hori ezartzeko lehenik eta behin aurreko azterlan batean 9 printzipio funtsezko ezarri nituen toponimista gidatu ahal izateko estandarizazio lanean. Printzipio behar bada nagusiena da, saiatu behar dugula ahalik eta leialen izaten errealitate lingustikoarekin. Forma estandarizatua barkatu ez dugu zertan izan erabilera lokal egiazkoaren kontrakoa. Andaluziaren kasuan, pentsatu daitekenaren kontrara, horrek ez du esan nahi zehatz eta mehatz adierazi behar dugunik eta xehetasun osoan ezaugarri fonetiko fonologiko bakoitzak. Baieztapena ulertzeko kontutan hartu behar dugu Andaluzia ez dela eskualde diglosiko bat, eta beraz hemen ez daude bi kode desberdin testuinguru komunikatiboen arabera. Normalean, generalean dakigun bezala, Andaluziaren hiztunean dugu sisipasa eta zazepasa, baita ere isa kastellanari dagokion fonema, baita ere SA posizio implosiboan, baita ere DLRS kontsonateak galtzea, eta baita ere L eta R-ren neutralizazioa posizio implosiboan, baita ere D-aren elisioa posizio interbakalikoan eta beste batzuk. Eta egia da gainera alde batetik ezaugarri hauetako gehienak ez direla bakarrik andaluzarenak eta bestalde denak ez daudela presente autonomia erkidego osoan. Adibidez badira hainbat leku, noendik ere gorde egiten da ie eta ieren arteko posizioa eta baita ere S eta Z-aren bereizketak lurralderen parte oso bat hartzen du. Gainera, eta hau oraindik ere garrantzizkoagoa da gu hemen interesatzen zaigun gainean. Hizkuntza homogeneo agertzen da, naiz eta Andaluziako hiztunek normalean ez diote bere eskualdeko azentuari. Uko egiten joera oso badago, haietako batzuk saiestea zenbat eta altuagoa izan gizarte maila eta beste alde betik ere bai zein den egoera komunikatiboa. Aitzitik oso bakanak dira hiztunak bereizi egiten dutenak penintsulako estandarra eta hegoaldeko dialektoa testuinguruen arabera. Esate baterako hori ez da gertatzen suiza germanofonoan. Han hiztunek erabili egiten dute beti dialektoa eguneroko bizitzaren egoera informaletan eta aleman estandarrerako gordetzen dute hori bai ezaugarri fonetiko eta parte lexikoekin testu inguru formal instituzionalizatuagoetarako, esate baterako irakaskuntzarako, parlamentuko eztabaidetarako, telebista saioetarako eta irratirako eta idazketarako ere bai. Beraz, Bidal Amikiz eta Pedro Carbonero ikertzaileek frogatu dute Andaluziako egoera bereizgarri hau modu empirikoan. Eta aztertu egin dituzte Sevillako hiriko hiztunen auskera ohiturak zeintzuk diren. Diapositiban ikusten den grafikoek agertzen duten bezala, maila kultu eta erdi mailako hiztunek onartu egiten dituzte bete-betean asperena edo omisioa. Eta baita S implosiboaren kasuan. Baita ere jotaren asperena eta baita ere sisipasa eta zazeatzea.
eta S eta R asimilatzea konsonante batzuetan, baina baztertu egiten dute R eta L implosiboaren neutralizazioa konsonantearen aurtean. Eta baita ere L eta R elizioa hitzaren amaieran. Eta baita ere baztertu egiten dute zazeatzea. Hiztun herrikoiek berriz onartu eta praktikatu egiten dute inolako mugarik ezaugarri dialektal guztiak alde batera utzita zazeatzea. Beraz, atera dezakegun ondorioa azterlan hau ikusita da Sevillan ez dagoela oposizio garbirik modalitate desberdinen artean, baizik eta nola baiteko hurbilpen handiago edo txikiagoa dagoela kontutan hartu zeinen kultura maila edo egoeraren formaltasun maila. Egia da, azterlana errepikatuko bagenu Andaluziako beste luku batzuetan, ezaugarri dialektalaren onarpen espezifikoa aldatu egingo litzatekeela, baina leku guztietan ikusiko genuke joera berra. Hau da, ezaugarri marka dialektal batzuk onartzeko joera eta beste batzuk baztertzekoa beti ere arauaren arabera. Egia esan, andaluzek ez du uste hitz egiten dutela espainieraren kontrako aldaera bat, eta ez dute esaten ere ortografia bereizirik dagoenik, eta ez dute ere onartzen. Eta errealitate hau ikusirik ez litzake arrazonagarria zehatz mehatz xehetasun edo berzitasun fonetiko dialektalak erreproduzitzea. Horrengo bagenu ez genuke lortuko forma estandarizazioen onarpena erabiltzaileen aldetik. Beraz, komenigarria da forma toponimikoetatik azalekoen den geruza fonetiko dialektalena baztertzea. Horrek esan nahi du ez dugula ez sisipasa eta zazepatzea edaderazi behar, hain berezkoa den Andaluzian, esate baterako San Jose o Arroyo Salado, San Jose zetarekin edo Arroyo Salado zazeatza egiten den eskualdetan, eta beraz ondorioz erregistro kartografikoak ez zuzendu behar dira, esate baterako Los Razos zetarekin, ze izena oinarritu egiten da rasoan, lur laua, edo Fuente del Consejo ze. Ez da konzejo, baizik eta konzejo udalerria. Beraz, naiz eta grafia hoiek tokiko ahoskera islatu. Beraz, bestalde batetik, ez dugu kontsonante asperendua kontserbatuaren grafikoki gorde nahi. Hau da, Andaluziako mendebaldeko ezaugarria. Beraz, erabaki dugu igera edo hambre hitzak, toponimia andaluzan etengabe agertzen direnak, beti ere ortografia akademikoaren arabera ematen dugu. Naiz eta herri hizkeran asperenarekin erabili. Hala ere, uste dugu la artikulua errespetatu egin behar dela esate baterako kortijo dela, hambre delakoan, ze hizkuntza estandarraren gramatikak eskatzen duen alomorfoak kentzea eskatzen baitu. Eta hambre berez atonikoan agertzen direnean, eta horrek aldaketa ekarriko luke tokiko hiztunen artean. Baina iruditzen zaigu hasierako asperena gorde egin behar dela toponiko hauetan. Bere eduki semantiko jatorrizkoaz ez denean kontziente gaur egungo hiztun komunitatea. Esate baterako, 4 genales, belarrondua gordetzen den lekua, H-kin jarriko balitz orduan 4 enales izango litzateke, eta 4 genales izango litzateke bere forma egokia. Beraz, forma garden baten restituzioaren printzipioa hizkuntza orokorraren ikuspegitik zabaldu egin behar da baita ere preposizioaren erabilerare sistematikora. Eta askotan artikuluak ere erabiltzera, askotan ekidin egiten direnak ahozko erabileran izen konposatuetan. Beraz, zerro gindales edo nogales forma kartografikoak diapositiban agertzen diren zatikietan. Haien ordez erabili beharko lirateke Cerro de los Guindales o los Nogales. Eta bigarren kasuan, Cortijo de los Nogales forma presente dagoena mapan, hain zuzen horre frogatzen du, hiztunen erabileran artikuluak bizitzeman jarraitzen duela.
Alere ez dugu trampa batean erabili behar, hiper zuzenketaren trampan alegia. Horretan erori baitziren maparen egileak. Eta onmen erakusten dizue diapositiba honetan. Tartekatu egin zuten forma guztiz gardenean arroio salado, hau da uraren gazitasunari erreferentzia egiten dion hidronimoa hor preposizioa sartu zuten, eta artikulu bat analogikoak dira ikusi ditugun formaren arabera, baina zentzurik ez dutenak. Eta aplikatuko balitz ala hau formo sistematikoan, saiestu egingo lirateke normalizazio kontraesankorrak toponimian ere ematen direnak. Esate baterako, Sevillako hiriko metro geltokietan, Portajerez forma agertzen da, horrela agertzen da plano eta rotulotan, eta herri ahoskeran oinarritua preposizioak kanpoan uzten duena Puerta de Jerezekin. Horrela iragartzen da megafonian. Esan dudan bezala, eta adierazi ditudan adibideetan ikus daiteke dan bezala, nik uste dut ez direla reproduzitu behar zehaztasun osoz ahoskerari soilik dagozkion ezaugarri dialektal horiek, eta berreskuratzen diren formekin dagokionez ere uste dut ez dela zailtasunik eskaini behar toponimoen idazkeran, intuitiboki zuzentzat ematen dituzterako hizkuntza formalari dagozkion araua betetzen duen hori. Printzipio horrek izenen gardentasunari mesedi egiten dio ikuspegi morfologikotik eta lexiko semantikotik. Horrela errazagoa da horiek erabiltzea eta memorizatzea. Normalizazio fonetikoan hizkuntza estandarra erreferentzia gisa hartzearen ondorio bat dago, ondorio nagusi bat, eta da izenetan dagoen lexikoa interpretatzera behartzen gaituela askotan. Prozesu horretan lagundu egiten du Andaluziako toponimia txikiko toponimo gehienek duten nolabaiteko gardentasuna gaztelania estandarren ikuspegitik. Normalean hizkuntza nahiko homogeneo batetatik sortu zirelako eta askotan duela gutxi sortutakoak direlako. Hala ere, arriskoak ere badaude, adibidez Pago, Rollo Ciruelo, Las Multas, transkripzioetan ikus dezakegu, lehenengo izenaren kasuan, Arroyo del Ciruelo dela, mapa horretan ikus daitekeen erreka hori izendatzeko toponimoarekin zerikusia duena, eta bigarrenean, ongi ezagutu nahi badugu, ezagutza dialektologikoa beharko dugu. Multa isunari dagokionez, etimologia herrikoia da. Ez direlako multak edo isuna jartzen dituzten lekoa, baizik eta arraiana dialektalki murta deritzona dagoen lekua baizik. Beraz, kartografoek hankasartzeak egiten dituztenean, batzuetan hankasartze horiek umore kutsu bat hartzen dute. Hiper zuzenketa gertatzen da ere interpretazioetan, sarritan el pollo edo los pollosekin gertatzen da. Berez, pollo horrek lurrean dagoen goragune bat esan nahi du, podiumetik dator. Eta askotan pentsatzen dute pollo oilaskoa esan nahi duela eta pronuntziazio jeista bat egiten dela. Desapoiadaren kasuan ere gauza bera gertatzen da, Andaluziako izendegian dago, eta hortik kartografia ofizialera iritsi da, hemen gardenkian ikus dezakezuen bezala. Eta hiztunek desaboial erabiltzen dute, desaboiada. Dena, ez da hain barregarria, baina ez da zuzena. Ere ez, desaboiada eta desaboial ez dira zuzenak, eta horiek ere datu baseetan eta mapetan aurkitzen ditugu. Dea, kentzearen joera horren ondorioz gertatzen da hori. Eta ulertzeko nola jokatu behar dugun, zama dialektal hori murrizteko, horrek zaildu egiten duelako Andaluziako toponimo ugari jasotzea eta erabiltzea, kasu zehatz batzuk aipatuko ditugu. Andaluziako toponimian maiz aurkitzen ditugu
majada deitzailea duten izenak. Gaur egun landa eremuko hiztunek soilik ezagutzen dute. Zer esan nahi du majada horrek? Hazienda gauez biltzeko lekua, hartzaileek atxeden hartzeko erabiltzen dutena. Eta aretatik eratortzen da majadal, landako ahoskeran majada eta majadal maha bihurtzen dira. Hor arrasto bat aurkitzen dugu bi hitzak bereizteko eta da artikulua. La maha eta maha beraiek ahoskatzen duten bezala. Enuntziatua printzipio hori aplikatuz, aipatutakoa aplikatuz, izenen gardentasuna erabili beharko genuke, eta hor komeni litzateke agian artikulua ere jartzea. Ebaluatzen zailago dira la umbria eta cortijo sin fuente izenak. Bi kasuetan kutsadura bat ikusten dugu gertuko elementu baten ondorioz. Lehenengoa zalantzarik gabe umbria izenean oinarrituta zegoen, eta hombre eta umbriaren eraginaren ondorioz kutsatu egin da. Bigarren kasuan jatorri antroponimikoa zuen, Zifuentes izango zen, ziurrenik bere lehenengo jabea, eta uste da, gaur egun Sinfuente horrek lursail horretan baliabide hidrikorik ez egotaren ondoriozkoa dela. Eta izen horiek, la umbria eta cortijo Zifuentes bezala soilik normalizatu ditzakegu idatzizko dokumentuaren babesa aurkitzen badugu. Adibidez erroldan, dokumentu publikoetan, erreferentziak aurkitzen baditugu. Edo inguruan, erabileran, oraindik bizirik dauden aldaerak aurkituko bagenitu. Babes hori izango ez bagenuke, erabiltzaile askok ez lituzkete onartuko, estandarizatutuko formak uko egingo liekete. Arroyo de Juanfría y Fuente Juanaren kasuan, jatorrizko erak Arroyo de Fuenfría eta Fuente Buena izan da ere, oraindik ere bizitasun maila bat izan dezakete aldaera horiek. Eta bizitasun maila handiago izan beharko litzateke ofizialtzat jo beharko bagenitu edo jo nahiko bagenitu. Esan bezala, eren karga dialektala murriztearen aldeko arau orokorra erabili dugu. Hala ere azpimarratu egin behar da horrek soilik ezaugarri fonetikoei dagokiela. Zehaztasunez islatu behar ditugulako ezaugarri morfologiko eta lexikoak. Adibidez, toponimo bat ez bada norian oinarritzen baizik eta anorian edo noran, horiek ez ditugu ordezkatu behar noriarekin. Beste kontu bat da, adibidez, aldaera deformatuak onartzea, adibidez, las lanorias edo la zanahoria. Kasu horretan bai, las anoriasekin ordezkatu beharko genuke, hori baita zalantzarik gabe jatorria. Horrelako akatsak ausardiaz zuzentzen baditugu, ez baditugu ausardiaz zuzentzen horrelako akatsak, kutsatu egingo dira etorkizunean egiten diren dokumentu guztiak. Eta horren erakusgarri dira, adibidez, dehesa de la zanahoria aldrebeskeria, aipatu duguna dagoeneko, zeina izendegitik ateratako materialarekin egindako mapa askotan. Interneten daude mapa horiek eta haien iturria izendegi hori izan da, eta alere horrelako aldrebeskeriak aurkitu ditzakegu. Eta adibidez, Andaluziako toponimiaren estandarizazioaren arazoen erakusgarrien adibide bat aipatuko dugu. Mapa ofizial batean, izen baten sarreran, batez datozen 3 aldaera daude, Cortijo Peronguilla, Arroyo de la Foronguilla eta Fuenlonguilla. Ahozko erabileran, la Foronguilla eta la Folonguilla aurkitzen ditugu bideetako errotuluetan, herrian eta inguruetan, la Fuenlonguilla idatzita agertzen da. Toponimoaren jatorriaren inguruan ez dago zalantzarik, hitzelkarketa badat, fuente batetik, fuen, aldaera apokapatuan, askotan agertzen dena proklitikoan, eta luengo, luzea, esan nahi duen adjektiboaren txikigarria. Izena estandarizatzeko orduan, lehenik eta behin baztertu egin behar dugu, argi eta garbi gainera, Peronguilla transkripzio zentzu gabe hori.
Bestalde, kontuan izan da, adjektiboaren ele etimologiko hori mantentzen duen era oraindik bizirik dagoenez, lehendasuna eman beharko genioke horri forongilari eman beharrean, nahiz eta hori maizago erabili iztunek, eta diptongoa duen aldaerak tradizioa baduenez, erabilera gune publikoetan, eta erroldan hori errespetatu egin beharko genuke eta lehen etxi. Eta idatzizko formari dagokionez, bi elementu lexikoak elkartuta edo banatuta agertu berdinerenaren inguruan, nik esango nuke banatuta agertu beharko liratekela, gardenagoa direlako erabiltzaileetzat. Adibidez, Fuente Vieja, Fuente Labrada, adibide hori badi ditugu. Eta amaitu aurretik, azpimarratu nahiko nuke, Andaluziako toponimiaren estandarizazioan bidelagun izan behar ditugun printzipio horiek ezin direla estrapolatu beste eskualdetara, azken batean eremu bakoitza bere egoera linguistiko espezifikoa duelako, eta horrexegatik material toponimikoa bere modura tratatu beharko da. Gure asmoa baldin bada, forma estandarizatu horiek errazak izatea eta erabiltzaileentzat argiak, erabilerrazak eta onarterrazak izatea. Eta horren adibide gisa, aipatu nahiko nuke beste eszenario bat, beste eremu bat, estandarizazio elementu oso ezberdinak erabiltzen dituena, eta da alemandun suitzakoa. Andaluzian, azpimarratu dut eta esan dut behin eta berriz, eskualde hori ez dela diglosikoa, Suitzan aldiz kontrakoa gertatzen da. Sekulako oposizioa erabatekoa dago dialektoaren eta aleman estandarraren artean, edo hobeto esan da bertan dauden dialekto askoren artean eta alemanaren artean. Toponimia tokiko hizkeretatik sortzen da, eta horrexegatik sekulako lekukotza ona da, bertako ezaugarriak eta ezaugarririk tradizionalenak islatzeko orduan, lekukotza ezin hobea da. Suitzako toponimia txikiaren estandarizazio lanetan dabiltzanek aukera bat egin zuten eta zehaztasunez islatu nahi izan zituzten bertako hiztunen komunitateek erabiltzen zituzten aldaerak. Hau da, ez zituzten hizkuntza estandarrera gerturatu, eguneroko modalitate horien alde egin zuten, eskualdean hitz egiten den aleman horrena, eta ez estandar hori, testuinguru komunikatibo formaletara mugatzen dena. Horrela, egingo balute, hiztunek ez lituzketelako onartuko urrunduta sentitzen baitira psikologikoki aldaera horretatik. Printzipia hau nola aplikatzen den ikus dezazuen adibide batzuk emango dizkizuet, mapa topografiko ofizialekoak, mapa kalitate bikainekoa da eta interneten kontsulta daiteke. Gardenkietan ikusiko duzuen bezala, izenetan, zehaztasun handiz eta leialtasun handiz islatzen dira forma dialektalorik. Adibidez, grueben idazten da, estandarrak grube izan beharrean, edo furschbendi, forma estandarra feuersbende izan beharrean. Mind, estandarra gemeinde den arren, edo balki, estandarra balke izan arren. Beraz, realitate dialektal hori horrela islatzeak ere laguntzen digu ikusten zer nolako desberdintasun dauden aldaera diatopikoen artean. Hori horrela, eremuaren arabera bruke aurkitu dezakegu estandarrarena, edo bruk, adibidez, ipar-mendebaldeko dialektoetan, bruk erdialdeko eta ekialdekoetan, eta brik baleko kantoian. Badago salbuespen bat, arau honetan, eta da honen inguruan eta estandarizazioaren inguruan hausnarketa kontzientea egin aurretik normalizatu zen toponimian. 19. mendean ikusi zuten behar bat zegoela, behintzat toponimia handi edo nagusi hori estandarizatzeko eta finkatzeko testuinguru formaletan erabili ahal izateko. Eta kasu horietan modu derrigortu eta artifizialean gertatu zen alemanizazio bat. Toponimia txikian, aldiz, zubi hitzarentzat bruk edo brik dagoen bitartean, toponimia nagusi horretan, Ziegelbrücke bezalako forma alemanizatuak aurkitu ditzakegu. Erabilera tradizionalean Ziegelbrück ahoskatzen dena.
Edo Kreuzfis edo Kreutzacher toponimo txikien aurrean, zeinetan bertako ahoskera islatzen den diatopikoki berezita. Toponimea nagusian, Kreuzlinge alemanizatu egiten da, Kreuzlingen ahoskatuz. Beraz, Suitzako agintariek hartu zuten erabaki hori, naiz eta toponimia txikian aplikatzen diren printzipien kontrakoa izan, zalantzarik gabe arrazoizkoa eta egokia da, erabileran erabat kontsolidatuta daudelako, paradoxak eragiten dituzten lekuetan ere, orain erakutsiko dizuedan elementu kartografiko honetan ikusi ahal izango duzu, bertan, Kizen toponimo handi hori errespetatu egiten da, naiz eta toki mailan Gize ahoskatu. Hori baita, duela mende batetik gora, erabiltzen den idazkera ofiziala. Aldiz, izen hori agertzen denean herriko ibaiari erreferentzia egiteko, egungo irizpideen forma erabiliko da, eta Gize CH-rekin idatziko da. Hau da, behin alemanizatuta ikusten dugu toponimo nagusi hori delako eta estandarrera egokituta dagoelako, eta toponimo txiki gisa ikusten dugu era dialektal horren arabera idatzita. Antzekoa gertatzen da, Zengisere izeneko lekuari dagokionez etxeetan esan nahi du, eta hiztunak honetaz hartzen dira. Zenhäusern, forma alemanizatua da ofizialtzat jotzen den bakarra, duela hainbat belaunaldietatik, eta horrexegatik aldatuko balitz, arazoak sortuko lirateke, eta baliteke ere, hiztunek ez onartzea proposamen hori. Aldiz, toponimo txikietan Gizer xalta, bezala agertzen denean, mapa honetan ikustezakezuen bezala, errespetatu egiten da tokiko erabilera. Tamalez, ez dut denbora gehiago, Suitzan, alemana hitz egiten den eremuan kartografia ofizialean egindako estandarizazio praktikak erakusten dizkigun elementu interesgarriak deskribatzeko eta baloratzeko, eta etzen ere ez hori nire helburu nagusia. Hala ere, uste dut bi kasu hauek erakusten digutela oso irizpide ezberdinak jarraitu direla, Andaluzian eta Suitzan, eta uste dut honek azken batean erakusten digula ezinbestekoa dela oso ongi ezagutzea eskualde baten ezaugarri linguistiko, dialektal eta soziolinguistikoak oso ongi ezagutzea, oso ongi ezagutu behar ditugu, toponimia normalizazio prozesu horretan koherentziaz eta onargarritasunez joka dezakun komunitateak eta hiztunak errespetatuz. Eta oraindik guri geratzeko zaigu lan handia, pentsa dezagun Andaluziako izendegian bakarrik onda 40.000 formatikora ditugula, baina irizpideak sartzen badira eta adosten badira, azkar edo presaz eta erabakitasunez egin beharko diegu aurre lan honi. Azken batean, hiztunen arteko komunikazio on bat lortzeko helburua duelako eta baita ere ondare kulturala zaintzekoa eta kontserbatzekoa. Danke, Stefan. Eskerrik asko. Galderaren bat? Neronek egingo diot galderatxo bat. Te voy a hacer yo mismo una pregunta. Sí. Vista un poco tu presentación. Kontuan izanik zure aurkezpena eta baita ere ze arazo dauden Andaluziako toponimo batzuen normalkuntzan, ze neurri, zehatz hartu beharko lirateke hobekuntza lortzeko datu basuetan, eta baita ere basetan, eta baita ere mapetan, eta gaztelania hizkuntza bakarra den eskualde guztietan. Bueno, egia esan, testu inguru honetan ez da beharrezkoa gehiegi sakontzea, ze
Duela unetxo bat entzun ditugu bi kasu nire aldetik, nire ustez modelikoak denak, eredugarria denak eta jarretu barko genukeena gaztelania bakarra den kasuetan bretainiraren kasuan, oksitanoaren kasuan, bi eredue horietan inspira gaitezke ze arlo horietan hizkuntzalarien aldetik erreflexio gogoeta bat egin da, ikusteko ze irizpide ezarri behar diren, hizkuntza agertoki hori guztia kontuan hartzeko, eta zein agertoketan erabiltzen diren izenak. Eta baita ere, non ekribatzen diren dauden materialak, eta non hartzen diren erabaki oso zehatzak egungo egoera hobetzeko. Baina Andaluzioko kasua bi kasu horietatik bereizten da, ezagutu berri ditugunak, honetan bereizten da alegia. Eskualde horietan sentiberatasun handiagoa dago, agintarien aldetik ze esan dugun bezala, lankidetza dago, kooperazioa dago, erakundeen eta hizkuntza komunitatearen artean. Eta nire lan ingurunean ez dago horrelakorik. Hizkuntzalariak lanean ari gara, hainbat proiektu aurrera eramateko, finantzaketa ofiziala ere badugu, Junta d'Andaluziaren bitartez, eta ikerketa ardura duten erakunden bitartez, baina ez dago informazio trasbase hori, eta ez dago sentiberatasun hori, eta beharrezkoa dana agintariengan guk proposatzen duguna ofizial bihurtu dadin. Hau da, hau bi zutabetan oinarritzen da. Eta hizkuntzalaritza bakarrik dago zutik gaur egun beharko genuke agintariek enkargu zehatz bat egitea gure informazioa trasbasatu ahal izateko. Eta kartografoen eta mundu hau oraindik ere hizkuntza materiala erabiltzen dute datu geografiko huts bat baliz bezala. Beraz gu hizkuntzalari garen aldetik funtsezkoa gara, baina gu bakarrik ezin dugu ezer egin, beharrezkoa da agintariek gure lana kontutan hartzea moralki, baina baita ere neurri administratibo zehatzekin. Hau da, ofizial egin behar dute guk proposatzen dugun hori. Beraz, inbidia, osasuntsua ematen dit ikustea nola beste eskualde batzuetan sentiberatasun handiagoa dagoen. Lan handia dago egiteko, baina ezin dugu gehiago atzeratu. Sí. Bai? Sí. Itxaron, Alfonso Itxaron. Sí, eso significa que Horrek esan nahi du, ez dagoela toponimia batzorde bat, Andaluzian, ez beraz egiten dituzuen lan guztuak hor gelditzen dira, egindako lan gisa, baina ez dora inoaz, ez da Real Academia Espainolara ere, esate baterako, izan ez gutxienez Andaluziako ere muan balingo zientifiko antzeko batean lanean ari gara, eta pena da, xede praktiko oso jakin batekin ari gara. Eta lortu beharko genuke nola ala babes politiko eta administratiboa. Badagoelako begibistako beharra premia eta gero gaina eredu oso zehatzak izan genitzake Espainiako estatuaren barruan, Valentzian egiten dena, Euskal Herrian egiten dena, Katalunian egiten dena, eredugarria da guretzat. Zuek hainbat urratxe eman dituzue aurrera, eta oraindik ere ematekoak direnak Andaluzian eta gainerako erkidegoetan non Espainiera hizkuntza bakarra den. Ez dago batzorde, baina beharrezkoa da. Horrek esan nahi du? Hizkuntza ofizial bakarra dagoen eskualdetan, toponimiaren normalizazioz dagokionez, egoera kaskarragoa dela, hizkuntza bakarra dagoen eskualdetan, bi daudenetan baino. Behar bada hori azaldu diteke, ze bi hizkuntzan dauden erkidegoetan, hizkuntza tokiko hizkuntzarekiko ardura handiagoa da, hizkuntza sentiberatasuna dago, beste toki batzuetan ez dagoena. Andaluzian ere badago nolabait mespretxuzko jarrera bat. Adierazpen eguneroko lokalaren aurrean. Eta horrek behar bada badu ere eragina. Beste galderaren bat? Bueno, hortaz, egitarauak adierazten duenez, 12 laurden gutxi arte,
atxedena eta kafe izango dugu. Dankexen, Stefan.
berezia. Igual izango da, igual. Ez ibili orain, igual ligatzen duzu. Eskerrik asko, esku artean dugula, gitarraua aurrera egingo dugu, eta orain, onomastika batzordearen lanen aurkezpena egingo dugu. Esan dugu, batzotik ere, behin baino gehiagotan, Euskaltzaindiaren onomastika batzordeak ekarri nahi izan dituela jardunaldi honetara, zuei aurkezteko eta honen bitartez gizarteari ere helarazteko, azken denborako 3 emaitza, 3 produktu ustez ohargarri, bai? 3 esparru nagusitan, ibili izan gara lanean, azken aldian, prozesu luzea izan da, eta horietako bat da Euskal onomastikaren datutegia, EODA, izenakin ezagutzen duguna, EODA berritu horren aurkezpena. Dagoeneko, oker espanaiz gainera, hau guztia, oin komentatzera goazena, ikusgai dago, edo egongo da laster, webgunearen, laster da bere ala, ja, horixe. Euskaltzaindiaren webgunean. Orduan, 3 emaitza hauezaz hitz egiteko eta zuzeneko informazioa zuei emateko, etorri dira 3 lan horietan koordinatzaile eta lehen eskutik lanean jardundakoak. EODA berritua dela eta Patxi Gale dugu hemen gurekin, eta ez dizuet bere aurkezpenik egingo, atzo ere mintzatu zinen, egin zen eta alferrik da errepikatzea, eskertuko da gainera, ez da? Beraz, luzapenik gabe, Patxi zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko, Roberto. Atzokoan, Robertok aurreratu edo komentatu duen bezala, atzokoan egin genuen aurkezpena bai Euskal Korpus Onomastikoa eta Euskal Onomastikaren datutegia izeneko datu korpusen pixkat nondik norakoak eta azaldu genituen, eta naiz orain gauza berbera errepikatuko noski, baina pixkat laburbilduta konklusioa edo izan zen Euskal Korpus Onomastikoa deitzen duguna dela egitasmo handi bat, mardul bat, pixka bat onomastika batzordearen lan tresna bat bere erabakiak hartzen eta laguntzeko balio duena, informazio onomastikoa biltzeko toki bat, eta hartzen diren erabaki horiek hartu ahala, Euskaltzaindiak 2000 urtetik uste dut, okerrezpanago 2000 eta 2005 urtetik, urte bitartetik, hasi zela datu horiek pixka bat plazaratzen edo kanporatzen edo gizarteratzen nolabait, Euskal Onomastikaren datutegia izeneko webgune bidezko zeretik, datutegitik. Nolabait izango litzateke, ekoren erakusleioa edo lan tresna horrek daukan atal publiko bat, publikora begira daukan atala, atal iragazia nahi baldin bada, eta hasieran, hastapenean behintzat, helburua zen onomastika batzordeak edo Euskaltzaindiak oro har onomastika alorrean hartutako erabaki guztiak edo ezarritako gomendioak, arauak, irizpenak eta bar, plazaratzeko modu bat, bide bat. Aspalditik erakutsi du bai zuzendaritzak, bai Euskaltzainburuak berak, borondatea Euskal Korpus Onomastikoan bildutako informazio hori guztiaren ikusgarritasuna handitzeko modu bat bilatzea. Borondate horretan oinarri hartuta, pixka paratu duguna izan da webgune berritu bat, askozaz ere informazio gehiago erakusteko webgunearen bidez. Alegia,
ekotik informazio gehiago aterako da EODara gaurtik aurrera. Askoz gehiago esaten dugunean, hemen duzue, zer den tresna bakoitza, zer den Euskal Korpus Onomastikoa, zer den EODA, eta hauek dira erregistroetan laburbilduta pixkat kopuruak dira, eta kopuru horietan zer den ikusten dena, zer den orain arte erakutsi dena, eta hor begiratuta ikusten duzue jauzirik handienak eman direla, alde batetik izenak, atalean, hau da, pertsona izenen bilduma horretatik, ekon dauden bilduta dagoenetik, orain artean erakutsi da 173 edo inguru, 3.400 izen, eta gaurtik aurrera 4.700 izen inguru erakutsiko dira, haien informazioarekin batera. Horretaz luzeago arituko da segituan Pascual Rekalde, bera aritu delako lan horretan eta izendegian bestelako berrikuntza interesgarri batzuk ere badaudelako. Baina, nik bai azpimarratu nahi dut jauzi interesgarri bat ere eman dela, oso nabarmenena behar bada, leku izenetan, toponimia alorrean. Orain artean, onomastika batzordeak eta Euskaltzaindiak onartutako arautze proposamenak baizik ez ziren erakusten, hau da, dagoen leku kopuru handi horretatik 3% baizik ez genuen erakusten, eta hasiko gara, ikusten duzuenez, 7.900-etik 1.000-tik gora toponimo edo leku izen izango dira aurrerantzean erakutsiko direnak, eta hauek guztiak erabaki ditu Euskaltzaindiak, ez. Erakutsiko dugun informazio hori izango da guk ontzat, oroar, ontzat emandako edo irizpide egokiekin egindako lanen emaitza diren arautze proposamenak. Alegia, aurrerantzean, webgunea kontsultatzen duenak, batez ere toponimia alorrean, begiratu beharko du edo adi egon beharko da, jakiten gauza bakoitza nondik datorren, hau Euskaltzaindiaren araua da. Hau Euskaltzaindiak bermatua dago, irizpen bat luzatu zuelako edo eman zuelako, ez dakize urtetan. Hau ordea da ikerlari, kanpoko ikerlari edo ikerketa talde baten proposamen bat. Berme hori dauka, oroar informazio asko plazaratuko da, eta hori da gaur aurkeztu nahi duguna. Horretarako tresna ere, hau da, EODA bera, webgunean erakusten zen, edo erakutsi izan den, tresna pixka bat berritu behar izan da, noski informazio gehiago, bilaketa bat egiten dugunean orain askozaz ere erantzun gehiago eukiko ditugu, korpusa handiago baten gainean egiten delako bilaketa. Orduan hori kudeatzeko ere tresna berriak atondu behar dira. Funtsean, ikusiko duzuena, gaurtik aurrera webean izango da orain artekoaren antzekoa hasieran. Bilaketa bat egiteko modu bat egongo da, hor ikusten duzu, hor idazten da zer bilatu nahi dugun, eta erantzun batzuk aterako zaizkigu hor. Funtsean, erantzun horietan, hasierako informazioak nolabait kontsulta egile arruntari begira daude, eta dira gutxi gora bera orain artekoen modukoak. Hau da, zein den izen nagusia, bestelako izenik badote duen, izen ofiziala baldin badauka ere aditzera emango da. Kasu honetan mendi badaukagu, bere altitudea ere erakusten dugu, non dagoen eta abar. Baina, amatatu dut hau, hemen dago arretaz begiratu beharko den kontua. Adibidez, goikoan agertzen da arautzea Euskaltzaindiaren araua. Duan, berme hori dauka, edo nolabait, ez dut esango behin betiko forma duela, baina akademiak bermatutako idazkera bat da, behekoan agertzen da batzordearen argitalpena. Ez da araua, baina batzordeak egindako liburu edo publikazio batean agertzen den forma, eta beraz, batzordetik behin pasatua da arautze proposamen hori. Hemen daukazue araua den kasuetan, adibidez, azpian agertuko da link bat, esteka bat, klikatu eta arau horretara edo irizpen, publikatutako irizpen horretara, PDF-era jotzeko aukera eskaintzen duena, kasu guztietan. Hori bai, arau oso agertuko da, zerrenda, kasu honetan Gipuzkoako herri izendegia da, beste kasu batzuetan irizpena herri zehatz bati buruzkoa izango da, edo kasu bakoitzean dokumentua jasotzeko edo begiratzeko aukera eukiko dugu. Lehen esan dudan bezala, emaitzak askoz ere ugariagoak izango dira. Adibidez, lehen
6.000 inguru toponimoren artean bilaketa egitea rota, ipintzen badugu, errota guztiak agertuko zitzaizkigun lehen, baina orain, igual 5.000 erregistro ateratzen zaizkigu. Hori nola kudeatu? Bueno, implementatu da sistema bat iragazkiak egiteko. Hemen, erantzun horretan agertzen diren erregistro horiek filtratzeko, murrizteko zerrenda, aukera batzuk edukiko ditugu. Beti ere, aukera horiek izango dira jasotako erantzunaren araberakoa. Izan daiteke, non bidezkoa, adibidez, interesatzen zaizkit, adibidez, abal amaiera daukaten toponimoak, baina interesatzen zaizkit bakarrik Gipuzkoakoak, edo bakarrik Arabako Aguraingoak. Hor filtratzeko aukera izango du. Edo bakarrik etxeak direnak izaeraren arabera eta iragazkiak. Hau da beste berrikuntza nabarmenetako bat, niretzat nabarmenena, eta da fitxan ikusten dugun informazioa da lehengoaren antzekoa. Oinarrizko datuak toki horri buruz. Baina orain, biztaratu ahal izango ditugu, leku horien arautze lanek eduki duten oinarri dokumentala eta ahoskoa, besteak beste. Eta hor daukagu adibidez dokumentazioa. Hemen da, Massimo izenari buruzko dokumentazioa, badago agertzen da hor erromatarren garaiko lekukotza bat, Antonius Maximus edo ez dakiz, eta holako beste iturri batzuetatik jasotako izen horren lekukotzak, berdin toponimoekin eta deiturekin. Dokumentazio horretan miatu ahal izango da lekukotza dokumental bakoitzean, edo askotan behintzat, agertuko da testu ingurua, non aipatua agertzen da. Kasu honetan, Massimo agertzen da dibidez Etxeberri Sarakoaren liburu batean, eta hor daukazue testua, Orotariko Euskal Hiztegitik hartua. Datu hauek, datu dokumental hauek guztiak ez dira gureak, beste lan batzuetatik hartuta daude, noski, eta kasu guztietan aipatzen da zein den iturria. Kasu honetan Etxeberri Sarakoa eta Euskararen Hastapenak liburutik eta edizioa zein den, zegero erreferentzia gisa horri aldea ematen baita. Horrezaz gainera, iturrian ikusten duzue behean agertzen dela jatorria. Jatorria da nondik hartu dugun guk. Hau da, ekora guk nondik jaso dugu. Kasu honetan, Orotariko Euskal Hiztegiaren korpusetik hartutako datu onomastikoa da. Guk ez dugu hartu Etxeberri Sarakoaren lana eta hortik atera, baizik eta jadanik beste batzuek sortutako korpus batetik hartutakoa da. Hemen beraz, iturria eta jatorria aipatzen dugu beti ere. Datu hauek ez baitira Euskaltzaindiarenak, ez dira gureak, egileak dituzte, eta egile horiei beti ere aitortzen zaie egiletasun eskubideak eta horretarako dago hau. Aipamenak beti zehazki eta emanda daude, albait zehatzen, eta horixe da gaur pixkat aurkeztu nahi dugun tresna berri hau eta korpus handitze berri hau. Momentuz toponimian gehitu ditugun kopuru horiek guztiak batez ere datoz Nafarroko toponimia eta mapagintza bildumatik eta Ipar Euskal Herrian, Ipar Euskal Herriko Baionako Euskaltzaindian egindako ikerketa lan luze baten emaitza diren sarrerak. Aurki espero dugu Erkidego Autonomoko toponimiare ipintzen hastea, eta bestelako korpus batzuk ere badaude hortik, Onomestikon Baskonie bildumako Iruñerriko toponimia eta beste batzuk, EPS oso luzean espero dugu pixka bat gure tresna den honen korpus honen edukiak pixka bat plazaratzen aurrera segitzea eta lanean. Eta segituan, nien naiz gehiago enroiatuko, gehiago tresna berri hau ezagutzeko modurik onena da, sartu eta hor pixka bat trasteatu, modu dinamikoan erabil daiteke datutegia, eta nik uste dut probetxua atera zaiola. Segituan, Pascual Rekalderi pasatuko diotitza, berak azalduko dizue zehazki pertsona izenei buruz, tresna berri honetan eta bar, zelako berrikuntzak etorri diren, horiek ere segurazki interesekoak izango ditu. Bai. Orduan, ala da, beraz, Pascual Rekaldek aurkeztuko digu, aipatu ditugun 3 emaitza hauetatik urrengoa. Nola kentzen den, Pertsona izendegi berrituaren aurkezpena.
Paskualen aurkezpena ere egin zen atzo Kerespa naiz, beraz aski ezaguna da, bai? Esan beharreko guztiak esan da daude. Aurrera. Ez dugu esan, baina formula egokiagoa iruditu zaigu, egingo duguna izango da 3 aurkezpenak, bai, orden honetan, horrela da, bai. Egunon, 20 minutu ditut hitz egiteko, eta saiatuko naiz aleman hon bezala edo, 20 minututan bukatzen eta gero Alfontsori tartea uzten. Niri egokitu zaidana da pertsona izendegi berrituaz hitz egitea edo pertsona izendegi berritu hori aurkeztea. Aurkezteko aurkezpenak 3 atal nagusi izanen ditu, pixka bat eginen dugu ibilbide bat, orain dugunetik, gaurtik aitzina izanen dugunera, eta gero etorkizunean zer egin beharko dugun, gauza uniz baitu egiteko, bide hori batetik orain arte, labur, gero berria eta azkena etorkizuna. Horan ikusten duzu hor, orain zer dugun pertsona izendegian, ikusiko ditu ezagurri nagusiak, ze iturri izan ditu pertsona izendegi horrek, eta egitura izenaren egitura orokorra zein izan den. Hemendik aitzina zer izanen dugun, izendegi berrituaren euskarria, aipatuko dugu euskarri bakarra izango da, digitala, nola sailkatzen diren izenak orain, eta 3. eta hau da berria berez izenak nola sailkatuko ditugun hemendik aitzina edo. Aipatuko ditugu izen epizenoak eta izen neutroak, genero marka dutenak, markarik ez dutenak. Edukian ikusiko dugu gaur arte zer dugun eta gaurtik aitzina ere zer gehitu dugun. Hori galdetu duelako jendeak, zer gehitu duzue? Gehitu dira 1000 izen baino gehiago, eta horietatik badira txikigarriak ere sartu ditugu, lehen zeuden eta beste batzuk, eta gero izen neutroak edo epizenoak. Hori ikusiko dugu, eta ni arriskatuko naiz sarean sartu eta ikusten. Bestela badaukate diapositiba bat. Beraz, etorkizuneko egitekoak, orduen sarrera moduan edo, erran behar da, Euskaltzaindia bere garaian edo erabakizuela Euskal onomastika datutegi bat egitea, hori patxikon gehipatu dut, hor sartzea pertsona izenak, deiturak eta leku izenak. Han bildu eta jendaurrean jartzea, paperetik digitalera pasatzeu ginen. Orduan, eodan edo dauden izenak ez dira maila berekoak. Orain arte denak nahas mase batean egon dira batzuk batzordeak emandako irizpena eta gomendioak, eta beste batzuk osoko bilkurak emandakoak. Osoko bilkurak ematen dituen, onartzen dituen arauak izenak, exonomastikoak batez ere, horiek araua dira, badute maila bat. Arautzen maila, araua, eta beste izango litzeke irizpena edo gomendioa batzordearena. 3. ez dakit, ezagurri nagusi edo moduan da izendegia berritua dela, erabilta batez ere erabiltzaile ororendako prestatua. Dela guraso, dela erregistro zibiletako langile, historialari, ikertzaile eta gero ikusiko dugu zergatik. Eta hor, era dokumentalak sartu dira, patxik ongi aipatu duen bezala, eta hor bada bazka. Norbaitek ibili nahi baldin badu hor non alatu. Beraz, oazen ikustera pixka bat orain arte zer dugun pertsona izendegian, ikusi dugu euskarria, atzo ikusi genuen 2001an argitatu zela, Euskaltzaindiak argitatu zela euskal izendegia. Paper hori, liburu hori bat, eta hor baziren, zer nahi izen, eta izan zen 2001an edizio bat, eta 2002an beste bat. Ordutik ona, liburu hori hor gelditu da, zaharkitua, apalean egoteko, ongi dago, baina ez da hor bakarrik, horko edukia pasatu zen, ez dakit ze urtetan, 2005an edo inguru hortan, digitalera, hau da, eodara pasatu zen, eta hor dagoena ikus daiteke. Baina, horrek ez du esan nahi, 2001etik ona geldirik egon garen, ez dut uste. Eta hemen ikusten duzuenez, hartzaileak ezein diren. Hori da, orain arteko atzo adibidez, edo gaur goizean ikusiko zenutena. Hau da, pertsona izenak sartu eta ikusiko zenuten, eta batez ere hor bada aldatu den gauza bat, dokumentuak, emakumezkoen ponti izenak, gizonezkoenak, hau da, liburuan zegoena egintzena zen PDF-ak jarri, eta hori jarri ziren, hitzaurrea, pertsona izenen historia, bibliografia, argibide gehiago. Orain ez da hori agertuko, honek ez du erra nahi, noizbait olako zerbait egin beharko dugunik, edo zerrendak egin beharko direnik, edo irizpideak aldatu direnez ere
horiek argitatu beharko direnik. Momentuz ez dira hola erakutsiko. Orain zer dugun, persona izendegian edo, iturriak ikusi dugu pixka kronologikoki 1910-etik Sabino Arana eta Leizalderen deun isendegi famatu horretatik, nola etorri garen 2019 urtera arte, nola 1976an Aingeru Irigaraik egin zuen olako izen lerro bat edo, izen lerroa jartzen du berak, izen zerrenda bat. Gero etorri zen Satrustegi, Euskaltzaindia bia batera 1912an, 1917an eta 1923an. Hor Euskal izendige atera zen izen soila ziren. Euskaraz eta gaztelaniaz. Eta 2001ekoa hori izan zen handiagoa, Enrique Kennerren sarrera daukala, orduan garai hartan berazelako onomastika batzorde buru. Eta gero gehitzen joan zaizkio, gero ikusiko du bukaeran onomastikako eta exonomastikako arauak. Eta onomastika batzordeak noizean behin emandako izenak edo. Hoi da pixka bat egin dena, eta hoi dena hortan gehitu da. Demagun izendegi zaharrean Antonio eskatzen genuela, hor agertzen zitzaizkigun, hor ikustu duzue Andoni, Anton, Antonio, Anton, Antxon. Patxi Gongierran duen bezala, arrota eskatu ezkero, agertzen da, zein izenetan agertzen zen horrela. Horren, Andoni zergatik agertzen da nik Antonio eskatu badut, horren, Antonio agertzen delako gaztelanian. Horren, hor da pixka bat ikusiko du gero Antonio fitxa bera, nola geldituko den gero. Eta hor ikusten da, Andoni gizonezkoa zela, batetik gizonezkoa, edo emakumezkoa den, gaztelaniaz, frantsesez ordaini baduen, ez duen, hipokoristikoa den, ez den, txikigarria, eta gero, Erromako familia baten izena zen, Antoniosetik, latinetik, hau da, holako azalpen bat edo, azalpen horiek berritu ditugu batzuk, beste batzuk berritze bidean daude, eta hor, informazio gehiago ageri da. Pasatuko gara orain, bigarren sail nagusira hau da, hemendik eitzin azer izanen dugun, Euskarria, horra ipatu behar da, paperetik pasatuko garela, lehenago erran dut, paperetik Euskarri digitalera. Eta Euskarri digitala soilik izanen da, hemendik eitzina. Eta hor duzue, euskaltzaindia.eus sartu eta bilatu. Bilatzaile baditu bat baino gehiago, eta gero saiatuko gara ikusten. Hori guzia, izendegiak izan behar duelako irekia eta dinamikoa. Paperean egiten dena badakigu, ongi etortzen da paperean izatea, baina aukera mamarko dugu, uste etorkizunen ere, gurasoek nahi izate dutelako adibidez zerrendak izan aurrari izena jartzeko, baina hori uste dut informatikoki egin daiteken gauza badela. Oraindik ez da egin, baina eginen dugu. Bestela inberko da, banan sartu, eskatu. Ez bada geri, argibideak eskatzen dira. Beraz, paperetik, digitalera soilik. Hau da, bigarren puntua izenak nola sailkatzen diren orain, sailkapen bata egin da, ikusiko ditugu bi diapositibatan, pixka bat nola sailkatu diren izenak orain arte. Euskarak izen batzuk erabiltzen ditu gizonezkoentzat eta beste batzuk emakumezkoentzat. Hori uste dut ez dela ezaguna dela, Andres, Lukas, Edurne, Elena, Teresa. Salbuespenak izango genituzke, 96 garren arauko Bizente, gizona, Bizenta, santu izenak. Joanes, Joana, Paulo, Paula, Petri eta Petra. Eta hirugarren puntu bat, hau da esan du gizonezkoak eta emakumezkoak, eta hor, salbuespenik gehienak ere, Bizente, Bizenta, Joanes, Joana, Paulo, Paula, Petri, Petra, horiek nabarmena dira. Zer gertatzen da, hitzarruntekin eta toponimoetatik datorzen horiekin. Horiek modu batera sailkatu izan dira orain arte, eta hori da aldatuko dena hemendik eitzina. Tradizio hori segituz edo eginda sexu bereizketa hori, kontuan izan behar da izan arrunteketa ez dutela euskaraz, genero gramatikalik. Beraz, laburbilduz, sailkapena orain arte, honela izan, konsonantez eta iz, o eta u bokalez amaitutakoak gizonezkoak izan dira. Aritz, Ibai, Paulo, Aingeru, a eta e bokalez amaitutakoak emakumezkoak, eta batzuk salbuespenak izan dira, Andre Mariaren santutegiak direnak, edo gure historian gizonezkoak izendatzeko erabile direnak, Hartzea, Otsoa, Sendoa, historikoki Euskal Herriko dokumentazioan ageri diren izenak direlako ez. Orduan, batetik izan dugu gizonezkoak eta emakumezkoak, hori da, sailkapen bat orain arte. Orain beste bide bat edo irekiko dugu. Beraz, izenen sailkapen berritua edo eskaintzeko edo aurkezteko
bi sail nagusi ginen ditu batetik izen epizenoak eta ez epizenoak, o izen neutroak eta edo ez neutroak. Hasiko gara ezetik, hau da, genero marka duten izenak baditu euskarak, izen maskulinoak batzuk eta bestatzuk izen femeninoak. Hoien barrenean sartu ditugu, salbuespen eta geroko etorkizunean egin daitezken ikerketat horiek ematen dutenen arabera, santu eta sante izenak, ikusi duelako batzuk emakumezkoak dira eta besteak gizonezkoak, Deun Ixendeki Euskotarra liburukoak, Sabino Arranaren liburuan ageri direnak, jatorriz persona baten izengoititik datozen izenak, hor ala ageri direlako, Euskal Herriko dokumentazio historikoan ageri diren izenak, izen mitologikoak, Andre Mariaren advokazioa direnak eta Ama Birjinaren ermita direnak. Hoi denak ez epizeno edo sartu ditugu, edo emakume edo gizon. Egin dugu horrelako zaku handi bat, eta horretan sartu dira hauek. Eta beste zaku bat egin dugu izen epizenoekin edo izen neutroekin. Zer da izen epizeno bat o neutro bat? Berez, euskaraz, genero marka maskulinorik edo femeninorik ez duen izena. Izen neutroa ere izan daiteke. Eta hor, agerizizkigu bi azpimultzo handi, izen arruntak eta leku izenak. Demagun, adats, amets, haize, iraultza, itzel, izen arrunta dira. Horietatik jendeak erabili ditu. Eta leku izenak, hemen batzuk jarri ditugu. Mendi izenak adibidez, Abodi, Aiuri, Amaiur herri izena, Araitz, Gorbeia, Larraine, Luzaide, Musika, Udalatx. Hauek berez ez dute ez genero marka maskulinorik, ez genero marka femeninorik. Neutrotzat hartzen ditugu. Eta hala agertuko dira gainera datu basean. Edukiaz, bi hitz, orain arte ikusi dugu, aipatu dugu gainera Euskal Izendegiko liburuko eduki osoa sartu zela horretan, eta gero horri gehitzen joan zaizkio onomastikako eta exonomastikako arauetako izenak. Zaharrenetik berrinera joz, santutegikoak, latin eta greziar persona izen klasikoak, Grezia eta Romako personaia mitologikoak, eta ikusten duzue hor parentesi hartzen daude urteak, ze urtetan onartu ziren, eta batzutan agertzen da, adibidez, 76 garrena, 87 eta 2014. Osan nahi du, arau hori emendatu zela. Gehitu zirela gauzak, zuzendu, horregatik agertzen dira bi horiek. Greziakoak, aita santuen izenak, gero badira batzuk, alfabeto ziririkoz idatzitako batzuk, horiek dira Georgiera eta Armeniera, antzinatekoak, eta ikusten duzu azkenak Bibliako persona izenak. Laster argitaratuko dira beste arau batzuk, zenta exonomastikatik baditu beste arau batzuk. 180 garrena eta... Bizantzio eta izan. Orduan, horiek ere, uste dut, gehituko dira, zenta hemen prozedura da, exonomastika batzordeak proposatu, osoko bilikurak arautu, eta gero horiek datu basean sartu, eta lotu. Hori da berez edukiaz esan dezakeguna. Eta gaurtik aitzina eduki hori nolako izanen den edo lau azpizail egin ditugu, batetik orain arte odan dagoen ikusiko dugu, gero Euskaltzaindiak ikusi dugu ziurtagiri bidez Euskal izentzat eman dituela zer nahi izen, parrasta bat, izen txikigarriak edo hipokoristikoak ere gehitu dira lehenago zeuden batzui, eta gero izen aipatu dugun bezala izen epizenoen kontu hau. Guazen ara, hemen, eodan dagoena edo pixka bat gure ahalen barnean edo informazioa berrantolatu da. Pixka bat ikusi ditugu gauzak tokiz aldatu dira, gaztelaniazko eta frantsesezko ordainak zuzendu dira batzuetan, akastxo batzuk egon direlako, beti izaten da. Eta zenbait kasutan inglesezkoak ere eman dira. Orain arte ikusi dugu inglesek horik etzegoela. Baina arau berriek, exonomastikatik datozenek badatoz ingleseko ordainekin. Horiek ere gehituko diruta latineko ordainekin eta grekokoak ere badira, ez? Eta gauzarik importantena izenaz gainera era dokumentala gehitu dira. Bigarren azpizaila hortan edo ziurtagiri bidez Euskal izentzat emandako izen berriak, hemen gogoan eduki berdugu, askotan gurasoak eta joten direla erregistro zibilera, halako izen eman nahi diotela aurrari, eta esaten diotela ez dago zerrendan, edo ez dago datu basean. Orduan, zoaz Euskaltzaindira, eskazazu ziurtagiri bat. Ziurtagiri hori hartzazu eta ekarri. Orduan, prozedura da, berez, herritarraren edo erregistro zibilean eskaera izatea,
edo izan daiteke erregistro zibilak eskatzen duela, halako adibidez Ainhoa atxerik gabe, tarteko atxerik gabe, jarri nahi diot aurrari, hori ez da zuzena. Euskaraz zuzena da Ainhoa atxea erdian duela, ez? Hori da berez, onomastika zerbitzuak kudeatzen duen lan bat, eta ziurtagiri egiten da, idazkariak sinatzen du, eta gero bidaltzen da erregistro zibilera edo herritarrari ematen zaio. Hori importantea da, hori prozedura bat hor dago, eta hori izan litzake bigarrena, eta hor ere izan da izen parrasta bat. Izen txikigarriak edo hipokoristikoak edo hori benetan, orain arte izan dira, horre egodan badira batzuk. Antxon, Anuntxi, Bixenta, Inazio, bat edo beste bada barrenean. Izen txikigarriak ere jartzen altzaizkiolako aurrari. Hemendik aitzina, gehiago sartu ditugu, Antxoni, Batitu, Felixa, Isabel, Jesus, Jose, Charles, etxekoak ere sartu ditugu, uste dut. Eta, hau da berez arrobi bat, sartu dira 200 gora, baina askoz ere gehiago dira. Eta horretarako, baliagarria izanen zaigu, ongi aztertzea, Patxi Salaberriren izen txipiak euskaraz, hor badagolako, eta ikusi berko duelako, zenbaterainoko hipokoristikotasuna edo noraino joan daitezken. Zenta Inaxiok, Inixio, Ixio eta Ixo azkenean. Orduan hor muga bat jarri berko da. Bestela geldituko gara letra batekin. Hori da pixka bat ikusi duguna, baina lehenengo sartu diren berri hauek dira oso nabarmenak edo lehenengo mailakoak. Eta azkena, eta hemen izen neutroak edo hori epizenoak edo noentan aldaketa oso bikoitza, batetik kualitatiboa eta kuantitatiboa. Batetik kualitatiboa aurrera pausoa delako, Euskaltzaindiak orain ematen duen aurrera pausoa da, ez da atzo goizeko erabakia, urte batzuk badaramagu honekin, eta segituko dugu. Hau berez arrobia da, eta arrobiatan gertatzen dena da, joaten zera eta gerota barnerago, eta horretan bizi gara batzuk, kontu horrekin. Eta kuantitatiboa, kualitatiboa da, bagoaz, eta kuantitatiboa zer nahi dira, eta anitzez gehiago izanen dira. Jendeak aldezen horoko, eta zenbat dira, ameka, bihar izanen dira berbada 12. Horren hori da pixkat ireki da bidea eta segide izanen du. Baina guztut azpimarratzeko dela, ez dela atzoko goizeko kontua, badaramagula denbora bat batzordean eta lan honekin. Egin duguna, eta egiteke izanen dugu buruletik aitzina izanen da egitekoa. Espero dezagun udan lasai egotea kontu honekin. Beraz, orain arte, ikusi duzue hori izan dela pantalla, oraingo berria olako zerbait izanen da, eta ausartuko naiz, eta sartuko gara eodan, orduan ikusten duzue Euskaltzaindiaren webguneko hontan zer ageri zaigun, batek eskatzen baldin badu, euskaltzaindia.eus jartzen baldin badu, hau antzeko zerbait ateko zaio, eta webgune osoan badu hemen galdetzerik hemen gainean persona izenak honetan, eta bilaketa egin daiteke hortik edo hemendik. Eginen dugu hemendik, ikusiko dugu adibidez, ez dakite, hau honek ematen duelako, demagun, hor ikuste dituzue, batera zego Antonio eskatu dugu, eta horren aipatzen du 8 emaitza direla, Antonio, Antonio, Txanton, Txantxon, Andoni, Antxon, Antxon, Anton, hori denak agertzen zizkigu. Eta, orduan, hor aldaketa zer izan da, orain oso nabarmenak gelditzen da, Antonio espainolez dela, Anton, Antoan, Anthony, Antonius latinez, hau da, baliokideak edo, izen baliokideak edo ematen zizkigu, honetan. Gero, hor azalpenak edo batzuk aldatu dira, beste batzuk ez, astirik ez dugulako izan, eta dokumentuetan hemen oso gauza importantea gertzen da, nondik bildu diren, batetik 76. arauan ageri dela eta 76. Sar gaitezen barnerago, hemen klik eginez, eta gauza bera gertzen da baino, ireki dira hor dokumentazio izeneko toki bat. Horren dokumentazio zer nahi du, era dokumentalak deitzen ditu Patxik, eta horiek ekon dauden kontuak. Antonius Maximus, Antonio Longini, Antoni Longo, eta hemen ikusten denez, klikatu ezkero,
DRPLV sigla, Derre Filologika Lingue Baskonitze, hori Irigoienek egin zuena, hortik hartuta dagola, 197. orrialdean dagola, eta honekin klik egin ezkero, aterako zaigu, berez testu ingurua edo. Horretaz esaten duen, eta zer, non, eta jatorria, ez? Horren iruzkinak, estekak, eta bueno, esteketan izan dian normalean arauak, 96. arauan, hemen klik egin ezkero, sartuko gineke arauan berean. Beraz ez gara sartuko gero gibelat itzuli berdelako. Oazen atzera. Eta, bueno, ikustu dizue batzuk hipokoristikoak, Txantxon, Andoni, deun isendeki euskotarra lanean, proposatuko izena sortzeko, Bizkaiko tradizio hartu zen aintzat, azken batean, bueno, hor ikus Antonio, baliokideak hemen kendu berdira eta orgoien jarri, eta hoie dira berez daudenak. Beste bat, azkar eskatuko dut beste izen bat, da, orain... Ez da ez nirea... Utzi berko luke ez? Baina, txikia... Amets famatua, Amets Artzailuz, gizonezkoa, orain arte bintzat, baina orain ikusi duzuenez, sexua hor 2 puntu epizenoa agertzen dela. Honek zesan nahi du, Amets berez, badira gizonezkoak eta emakumezkoak, hori sartu dugu epizenoen sailean. Eta batzordeak hartutako argitalpena da. Horrengatik hori ikusiko dizuzu hemen dokumentazioan Amets gizonezkoa geri dela 2001an liburu izendegian, eta Amets onomastika batzordeak hartu duen erabaki dugu hori epizeno dela erabileragatik eta beste gauza batzuetik izen arrunta delako. Hori, eta emagun... ez dute problemarik, demagun, herri hortako hori, ere badira gizonak eta emakumezkoak denetari dago, eta hori ikusiko duguna da, hori ere epizeno jarri du, hau da, aurrekoa zen izen arrunta, eta hau da, toki izen bat, toponimoa, eta hemen dokumentazioa asko ze handiagoa da, eta gero, hemen Amaiur Gaztelu baltz hori, eta hori dira pixka bat hemen dagoen informazio da, osagarria, eta hor dago pixka bat kontua. Hori ikusi dugu, non dagoen hemen oain, hori ikusi duguna da, horiek agertzen direla, etorkizuneko egitekoetan, 2 minutu batean, uste dute berandu nabilela, eguneratzea eta mantentzi izenen da, izena hipokoristiko eta epizeneo gehiago sartzea, aztertzea, ingleseko ordainak erakustea batzuetan, ez dauden sarreratan, azalpenak ero euskaraz eta gaztelaniaz, hau da, webunea gaztelaniaren bidetik sartzen denak ikusiko du, azalpenak ikusi ditu gaztelaniaz, baino falta zizkigu frantsesezkoak eta ingelesezkoak, horiek ere etorriko dira. Eta gero noizbait ekin berko zaio izen lematizazioari ekin berko zaio, ikusteko adibidez Ignacio, Inaxio, Iñaki, hori denak nola antolatzen ditugun, zeinek daukan hori garrantzia da. Hori da pixka bat, lan hau egin gabe dago, eta horren erakusgarri da, hau jarri dizudan hau, arrobian ari gara, eta bizkarra makurtzen ari zaigu batzui, eta ez da komeni. Horren iruditzen zaite, hau dela lan batez ere, orain arte lan handi egin da, orain arteko batzordeek eta lan handi egin dute, gu ere ari gara aldugun hontan, eta pentsatzen dut hemendik aitzin ere eginen dugula. Esker mila. Mila esker. Ondoren, izango dugu 3. emaitzaren aurkezpena, kale eta karrika izenen eskuliburuaren aurkezpena. Hau dena izango da Alfontso musikaren eskutik, bera izan baita lan honen koordinatzaile eta bar. Orduan, prestatu bitartean labur zerbait aurkeztuko dugu Alfontso, aurkezpenik seguruena behar espadu ere. Donostiarra dugu, ingeniaritza teknikoa ikasi zuen, azken 29 urteetan Elujarren ari da teknikari, itzultzaile eta testu zuzentzaile gehien bat.
Tarteka lexikografian eta terminologian ere aritzen da. Hezkuntza sailaren EIMA programaren barneko estilo liburuko onomastika atalaren koordinatzailea izan da eta letra larriei buruzko atalaren egilea. Eusko Jaurlaritzaren terminologia batzordeko kidea da eta euskara teknikoa irakasgaia irakasten du Donostiako ingeniaritzako goi eskolan. Euskaltzain urgazlea da eta euskaltzaindiko zeinbait lanetan aritua. Exonomastika azpi batzordean hasi zen eta exonomastika batzordearen idazkaria da azpi batzorde ura batzorde bihurtu zenetik 2007an. Onomastika batzordeko kidea da 2016tik eta batzordearen idazkaria. Euskara batuaren eskuliburuaren batzordeko kidea ere bada hasieratik. Baina gaur eskuartean duguna da eskuliburu hau Karrika kale izenena. Zurea da hitza, Alfontxo. Bai, egunon. Gaurko azken lana hontan, azken lana da aurkeztea batzordeak azken urtebetean egin duen barnelan bat, baina kanpora begirako barnelan bat izan da. Euskaltzaindia aholku emailea da, beren lanak egiteko ikerketa lanak egiten ditu, baina beste arlo bada egiten dituen lanak kanporatzea eta irizpideak ere ematea. Eta, hain zuzen ere, hortan arituko gara orain. Odonimoak eta odonimia. Hemen dagoen publiko jantziaren aurrean, ez dugu esango zer den odonimoa, ez zer den odonimia, baina, oro har hori da, ez? Kale izenen, kaleak eta gainerako bide izenak dira, odonimoak eta toki jakin bateko izen hori multzoa, odonimia da. Lehenago ere egin nuen, nondi datorren, odoz eta onuma, ez da. Ikusi bat zuen liburua izenburua dauka eta azpi izenburu bat Euskal Odonimiako eskuliburua, hasieran alderantzizkoa jarri genuen, baina pentsatuz eskuliburua zala eta ez dela espezialistantzako lana, baizik eta divulgazio lan bat, aldatu indiogu izena. Hain zuzen ere duela hilabete terdi edo Gipuzkoako Diputazioko itzutzaileekin, trebakuntza saio bat eman nuen honi buruz, eta lehenengo gauza hori galtu ziaten, izen arra, toponimia ezagutzen du, baina odonimia hori kalean jendeak ez ezagutzen du. Hemendik aurrera ezagutuko dute. Kontua da, izen hori gainera, onoz hori, ezaguna da, bestela baritu hor. Periodo esaten danean, odo daukagu, eta exodo esaten danean, eta metodo esaten danean, eta ez dakipanik kimikan anodo eta katodo esaten danean, edo diodo esaten danean, hor ditugu. Orduan, odonimiari buruz jardungo gara, Euskaltzaindia aholku emailea da, erakunde aholku emailea da, irizpinak ematen ditu, aspalditik, iristen zaizki Euskaltzaindiari eskaerak, gehien bat udaletatik, kale izenak emateko, eta irizpenak ematen ditu. Milaka kale izenei buruzko irizpenak eman ditu azkeneko 25 urteetan. Eta, uste dutatzo, Roberto berak aipatu zuela, lehenengoa, historikoa 2000 duela 1 urte eman zuen, hemen dago jasota, duela 1 urteko euskaran, nola jaso zuen Bergarako udalaren eskaera bat kale izen batzuk emateko, eta zer erantzun zuen. Geroztik euri egin du, eta jarraitu ditugu ematen. Kontua da, ikusten da, eta ikusten dugu egunero, anistasuna gauza ona da, baina anistasunak desordena dakarrenean ere ez da ona, ez da? Hor, 3 adibide, 3 modutara eman da, Orduan, kale izenak eman behar zituen, irizpideak eman behar zituen Euskaltzainek, eta horretarako irizpidea landu behar izan zituen. Lehenengoak, 1988an. Patxi Salaberrik eta Mikel Gorrotxategi batzordekidea prestatu zituzten, lehenengo batzuk, eta horrekin abiatu ziren, eta hortan oinarrituta eman ziren irizpenak. Pasatu ziren 10 urte, irizpide, beraz, informazio gehiago, datu gehiago, eta Mikel Gorrotxategik beste irizpideek zorroztu findu zituen, da berriro argitaratu ziren, 2. bertsio batean. Eta, orain dakarguna 3. urratsa da. Beste 10 urte pasatu dira, eta tarte hortan, azken 20 urteak hartzen baditugu,
6.000 kale izen baino gehiago arautu ditu edo irizpinak eman ditu euskaltzaindiak. Eta zenbat eta izen gehiago izan, orduan ikusten dira, behar bada, ordura arte agertu ez diren arazo batzuk edo kasu espezifiko batzuk edo. Eta orduan ikusi dugu, bazala garaia, berriro, lehendik emandako irizpide horietan, fintzeko, zerbait zorrozteko, falta zan zerbait eranzteko, eta saio bat ere egiteko, modu didaktikoago batean emateko edo. Eta horretan aritu gara, azkeneko 12 hilabetetan. Orduan, bi lan egin ditugu. Lehenengo lana izan da, emandako irizpen horiek guztiak hartu, eta datu bat ze batean sartu, hobeto konsultatu izateko, barne lan bat. Eta bigarren lana, bigarren lana izan da datu base eginda dagoela ustiatu eta hortik irizpideak findu eta argitaratu. Beraz, lehenengo lana kale izen datu base egitea, azkar aipatuko dut. Hartu genituen 89tik 2018 bitartean emandako guztiak, guztira 59 irizpen dira, eta hor 6.300 bat odonimo jaso dira. Badira auzo izen batzuk ere, baina gehienak odonimoa dira. 58 udalerritako irizpenak izan dira, urte horietan guztietan jaso ditugunak. Tartean ikusten dituzue, hor dauzkago, hiriburu batzuk. Datuei behiratuta, gehienak 185 hegoaldeko udalerri dauzkie, iparraldekoak, eta gero nola dauden horiek herrialdeka banatuta. Badira, era guztietakoak. Batzutan, duela 3 hilabete iritsi izan Donostiako udalaren 4-5 kale izeni buruzko irizpin eskea. Eta beste batzuk badira, hor Gasteizkoa, 1000 eta gehiago odonimokoa edo Bilbokoa, era guztietakoa daude. Orduan, datu base antolatu genuen, 17 eremurekin, barruko kodeak eta nongoa dan, herrialdea, urtea, euskaltzaindia proposatu duena, gutxi batzuetan euskaltzaindia proposatu du gaztelaniazko edo frantsesko forma, probleman bat zegoenean, eta gero odonimoan, barruan, atal espezifikoa nolakoa den, atal generikoa nolakoa den, eta hainbat eta hainbat datu. Odonimoaren atal espezifiko mota datu garrantzitsua, horren arabera egin dugulako gero guztiak eta irizpideak idaztea. Hor zeren kalea den adierazten da hortan, leku izena dan, eta leku izena baldin bada bertakoa dan, kanpokoa dan, hidronimoa dan, hidronimoa dan, jasota dago, persona izena baldin bada izen arrunta dan, erregina diren, nobleak, santu-santak, lanbide edo kargu diren, familiak, horrelakoak, eta izen arrunta baldin badare berdin. Zen nolako izen arrunt den. Abstraktua den, ez den, lanbidea den, erakundeak, horrelako banaketa bat egin dugu gero ustiatu alizateko. Odonimoaren atal generiko motoa ere aztertu dugu, atera zaizkigulako hainbat, guztira 70 bat edo, hau ez da, mazte gehiago terminologia da, baina hainbat agertu dira, eta nola torri zaizkigun, gaztelaniaz edo frantsesez eta zer. Belena adibidez, Calleja hor dago, eta hainbat datu daude ez. En Baztán es Belena el espacio suficientemente angosto para impedir el paso de un cerdo por él. Etxen arteko tarte, horrelakoak. Hainbat. Beste batzutan ikusi dugu etzegoela bat ere normalizatua, etxe taldea jarri genuen, baina grupo, urbanización, residencial, poblado, barriada, horiek iristen zizkigu. Orduan horiek denak zailkatu ditugu, eta hor daukazu odonimo fitxa bat, kasu honetan ostankoa, herrikoa, eta zer datu ditugun, batzuetan oharrak ere egin dira, zer datu jasu diren, eta hainbat. Eta, zerrenda, hori da datu basea. Hori izan da lehenengo lana, eta hori egina genuela, beraz hori konsultatzeko modu erresa eta antolatua genuela, egin dugu berriro ikusi irizpideak, eta ikusi zertzegoen osatzeko edo fintzeko edo. Beraz hori izan da bigarren urratsa. Eta hor, helburua nola dan, nola bailan didaktiko bat edo egitea, eta herritarrei eskaintzea, eta batez ere udaletako teknikari, zinegotzei eta eskaintzea. Horregatik hain zuzen ere argitaratu da euskeraz, gaztelaniaz eta frantsesez. Lehenengo partean irizpide horrokor batzuk jarri ditugu,
oroko samarrak ez dira hizkuntza irizpide hutsak, eta pixka bat adierazteko, kale izen asko eman da daude lehendik, eta horiek askotan eskatzen digut euskaraz jartzea, baina kale izen berri izena jartzeko orduan ze hartu behar litzateken kontuan. Eta hor, irizpide batzuk, kontuan izan da toponimoak ondare historikoaren partea direla, eta toponimoetan islatzen dela herri baten historia, kultura, hizkuntza. Hori babestuin behar da, eta hori kontuan hartu behar da. Eta askotan, bide eta kale publikoi izen berriak ematean, hori ez da kontuan hartzen. Orduan lehenengo horri buruzko gogoeta bat, eta orduan lehenik jatorrizko izendapen historikoiek ematea. Gainera asko eta asko galtzear daude, eta kale izen batean agertzen baldin badira, angeratzen dira betiko. Eta gero, horrekin batera ere, gomendio bat, batzuetan ikusten da, kale izenak udale jartzen dituzte, baina beste batzuetan urbanizazio berri bat, etxe sail bat egiten da, eta behar bada eraikitzaileek erabakitzen dituzte izenak. Eta jartzen dira askotan izen batzuk non nahikoak izan litezkenak, Europako hiri izenak, edo arbola izenak, eta horrelakoak. Eta hainbat dira. Eta orduan, horiek ez dira zeren adierazgarri, eta orduan ez dute balio, toponimo batek duen balio estetikoa, paisajean, orduan, horrelakoak. Orduan, tokian tokiko toponimo jatorrak hartzea lehenengo, personak hartu behar baldin badira, tokian tokiko personei ematea, genero berdintasunari kasu egitea, ze datua bildurgarriak ikusten badituzu zenbat orain dauden, ze banaketa dagoen, gizonezko eta emakumezkoen artean. Eta, hirugarrenik, tokian tokiko inguruko alderdi, jarduerak eta nolabait kulturarekin eta historiarekin lotuta daudenak ematea. Horrekin batera, galdera orokor bat hor plazaratu da, gaur egun biziri dauden personen izenean jarri behar dira, izenak. Miguel Indurain kalea jartzea zuzena da. Miguel Indurainen kontra inork ez dauka ezer. Horrelakoak ez da. Orduan, adibide batzuk, hau Albaniako Kameziria, 120.000 biztanleko, ikusten dituzu hor, nola jokatu duten, grafia gainera aldatu dute, erabat, George Bush eta Nicolas K, Silvio Berlusconi ere K, eta horrelakoak. Biziri dauden pertsonak edo. Argentinan, Txanar, 1.000 biztanleko herri batean, Argentinako futbol selekzioko jokalari guztien izenekin egindakoak. Horrelakoak badira, eta orduan, printzipioz, gomendioa da, ez izendatzea, ez odonimorik biziri dauden personen izenak erabiliz. Eta hil berria baldin badira ere, saiatu utzi. Euskara esaten emezala, beroarenak enduta, animalia hiltzen danean, beroarenak enduta, ikusten da benetako pisua zein den, eta utzi pasatzen denbora bat. Udal horrenantza batzuetan esaten dute, gutxienez utzi 5 urte pasatzen, persona bat hiltzen denetik, erabakitzeko, haren omenez kalea bataiatuko duzun dela ez. Hori, ez da Euskaltzaindiaren gomendioa, hori nazioarteko gomendio bada. Jaso egin dugu besterik ez. 2002an eman zuen Nazio Batuen 8. konferentzia hortan, eta, esate dute, ohikoa dela persona izenak erabiltzea, oroipen, gomutagarri gisa, edatua dagoela hori, eta batzuetan persona hori biziri dagoela, edo hilberri dala ere, erabiltzen dala, ikusi dala hori arazo iturri izan daitekela, batez ere behar bada batzutan oso persona hona da momentu batean, dena daukagatik ikusten daztak izan egin duela, eta ja ez dala inona. Eta kaltegarria dala hori, ze horren askotan horrek dakar berekin izen aldaketak egitea, eta hori saiestun beharra da aldan guztietan, horri buruz gidar lerro gutxi zegoela nazioartean, horren gomendioa dala ez erabiltzea persona izenak, persona hori biziri dagoen bitartean. Eta gomendioak ematea, jaso egiten da besterik gabe. Eta gero, izen berriak emateko ere, horreka bilatzea. Gehiegi zugaritzea, arlo jakin batekoak. Hartzen baitugu, dagoeneko baitugunak, behar bada, militarren zera bat, gehiagikeria dago, edo arlo jakin beste. Gomendio orokor batzu dira. Gero, beste ja hizkuntza lotuagoak gehiago. Izaera bereizgarria ematea, alegia ez ematea kale bati
tarte hontan izen bat, handik aurrera beste izen bat, hori gutxitan ikusten da, baina nun eta ez den kale nagusi batek gurutzatzen duelako, edo horrelakoak. Ez erabiltza, Madrilen badago calle 10 eta calle número 10, bueno, desbernia dira, baina nazgarri gertaitze, horrelako kontua zaintzea. Horrekin batera, kontuan izan da, eta gure kasuan gertatzen da, normalean, afixak edo xafla jarri beharrean kaletan, bi hizkuntzetan, eta behar ba 3 hizkuntzetan jarri behar izaten da, eta arduan, kontuan izan da, hartzen degunean hori, referentziatzeko, gero izendegi batera eramateko, askotan hartzen dela hizkuntza nagusiarena, eta arduan, gertatzen baldin bada adibidez, Fleming doktorearen karrika, eta Rudi Dr. Fleming, eta Oiz mendiaren kalea, Calle del Monte Oiz, orduan, hartzen badego atal espezifikoa, ikusten dugu desbernia direla, hasiera, batean Fleming euskeraz eta Dr. frantzesez, Oiz euskeraz eta Monte. Horren ordez, hartzen badego bakarrik Fleming karrika, edo Oiz kalea, berdina dira. Hori beti ezin da egin, baina batzuetan ba. Gero luzera ere, batzuetan nahi izaten dute informazio asko eman, eta orduan horrelako bat, Jose Antonio Agirre Lekube lehendakariaren parkea, eta hori bena jarri beharrezu bi hizkuntzetan, orduan afixia plaka handia jarri beharrezu, edo letra txikitu beharrezu, eta orduan ez da ondo ikusiko. Eta gainera badakigu, horiek ez dira praktikoak, jendeak laburtzera joko du, ezin bestean. Orduan horrelako gauza kontuan hartzea, oso persona izaguna direnean, Cristobal Kolon pasealekua, gero Kolon pasealekua da, normalean, horrelako batzutan ez da beharrezkoa, oso ezaguna direnean, Antonio Okendo almirantaren kalea, Okendo kalea izango da, bueno. Beste batzuetan berriz ezin da hori ezin da orokortu, eta hor ditugu, Katalin Erauso kalea bakarri jarrita, ez dago, Claudio Gallastegi kalea, edo Sánchez Toka horrelako baditugu. Eta, beste batzutan hori ezin da egin, zen ahazgarria izango litzateke, adibidez. Jauregi generalaren kalea, kentzen badego generalitza, geratzen da Jauregi kalea. Donostian adibidez bila ditugu. Jauregi generalaren kalea eta Jauregi kalea, Calle Palacio. Orduan, hor ezin duzu moztu, ezta? Deba ibaiaren kalea kentzen badego, ibai hitza kentzen badego, Deba kalea, baina Deba udalerri bada. Urduña mendataren kalea, horrelako gauza gertatuko lirateke. Gomendio orokor batzuk, eta azkena onargarritasuna izatea, izena ez izatea gordina, barregarria, diskriminatzailea, problematikoa. Adibideak, Espainiako batzuk hartu ditut, hau ez da bereziki problematikoa, baina, film gari batean famatu zirenak edo, horrela. Zamoran, Calle Abrazamozas, eta esan dezakegu, izendapen historikoa da. Garai batean kale hortara ateatzen ziren mutilak. Eta orduan, baina ala ere oraindik zein historikoa da esan daiteke. Hemen adibidez, beste batzuetan ematen zaio jendeari eskatzen zaio, kale bat izendatu behar dugu eta emantzazue. Kasun, bai? Markatu. Kasu honetan uste dut, Ikearen denda bat jarri behar zutela, eta kalea izendatzeko, eta jendeari eskatu nola izenduko dugu, eta botu gehien lortu zuena, jarri zuten, falta un tornillo, horrelakoak barregarria da. Hemen batzuentaz ez ezaguna, baina, Espainian ezagun xamarra da, hau da komiki bat, bi personaia, langile txarren eredua zienak, edo zintokitara joan eta txapuztak egiten zituztenak, horrelakoak, igeltxeroa baldin bazara eta hor bizi bazara, kalde hortan, txantxak izango dituzu bizitza osoan. Edo, era hortako errebindikazio batzuk. Pentsazazue une batez, hemen kalera atera eta Treviño Euskadi da kalea, edo lako zerbait jarriko bagenu, ez da, badibidi ez da hortarako. Hori da, orduan, lehenengo partea hori da, gomendio orokor batzu, bigarren partea benetako hizkuntza irizpideak, kale izenak izendatzeko orduan zer nola jokatu beharko genuken. Odonimoak bizati dituela, badakigu, espezifikoa eta generikoa. Generikoak, kalea, plaza, horrelakoa da. Eta espezifikoa, zeren kalea dan, batzutan izan diteke leku izena, askotan gertatzen da, beste batzuetan persona izena, erakunde izena,
izan daiteke ere izen arrunt bat, bestelakoak, bia bat, kalea, horrelakoak, badira. Bueno, horrelakoa baditugu. Orduan, beste duda bat, hau proba eginen dago, itzutzaileekin, eta ikusi nuen zalantza bazirela. Toponimoa daukagunean, Deba ibaia, El Rio Deba, Le Fleuve Deba, orduan, hor badakigu, izen berezia Deba dala, eta bestea izen Rio hitza, izarrunta dala, eta letra xeez idaztekoa dala, minuskula zalegia. Eta hori ekartzen dugunean odonimora, hori nola inbarko genukeen, hori hiru aukera. Eta orduan ikusi genuen, zalantza zeudela, baina berez, hau da eredua. Eta eredu hau bat dator gainera gaztelaniarekin eta frantsesarekin. Kontua da orduan, atal generikoa osatzuten iz guztiak, letra xeez idatziko ditugula, eta espezifikoaren iz nagusi guztiak letra larriz idatziko ditugula. Beraz, hori da, horregatik, Deba ibaia minuskulaz, baina Deba ibaiaren kalean, Deba eta ibaia biak maiuskulaz. Gero badira hor zein diren iz naguseiek, zehazten ditugu hor, gero badira artekentzekoak, gauza txikiak. Beste zalantza bat ere, ez da euskara egin, problema hori izaten da. Berdin idaztekoa dira, xafla batean eta testu batean, eta hori frantsesez ondo aurkitu nuen, zehaztuta dagoela nola jokatu behar den. Generikoa minuskulaz idazten da, helbide bat idazten duzunean, edo testu baten barruan. Baina, afixa batean, idazten duzunean, posizio maiuskula, alegia testu baten hasiera maiuskula jartzen da, eta beraz, kale hori, maiuskulaz idatzi beharko litzateke, hemen dagoen bezala. Atzo, Joan Anton Rabellak erakutsi zuen, zera bat, hortik, hau zen, kriterizpera toponimia d'ambit municipal, hortan, berdin, katalanez esaten dute, afixa batean, hemen maiuskula dagokiola, posizio maiuskula, lehenengoa dalako, testu barruan ez. Gaztelaniazkoak ez dut aurkitu, baina berdin jokatzekoa dela, uste dut. Gero askotan ikusten da, nola jokatzen den, hemen dena maiuskulaz jarri da, hori ezagokia da, nola nahi ere. Beste batzutan erabiltzen da hemen beste letra tipo bat, edo. Euskeraz ez dakago problemari normalean, atzean doalako, ez da? Baina, ikusten da, berez hola dagokiola, katalanezko asunto bezala. Bueno, gero ja, horren liburuan, eta liburuan ikusiko duzue, sailkapena egina dagoela atal espezifikoaren arabera. Eta horren arabera, erabakitzen da, edo ikusten da, zer dagokion. Oro arlau egitura ditugu, aposizioan elkartuko ditugun biak, edo izen elkarketa erabiliko dugu, mendetasunezko izen elkarketa, leku genetiboa erabiliko dugun, nongo, edo edutezko genetiboa, noren, zeren erabiliko dugun. Orduan, sailkapena, hola dago. Atal espezifikoa leku izen berezia danean, hainbat kasu daude, persona denean, hainbat kasu, izen arrunta denean, eta bestelakoak, hola zazpi kasu, zazpi ataletan banatuta dago lana. Atal espezifikoa leku izen berezianean, eta horrelakoa dira ia gehienak, ordena normala izango da, aposizioan joatea, atal espezifikoa eta atal generikoa. Bustinzuri kalea, Estrasburgo, ibilbaidea. Kontua da, Bustinzuri nola idatzi, hor, erregulazio ortografikoa behar dugula. Horri buruz hitz egin da, hemen lehen dago ere, eta atzo ere bai. Eta ez dugu berraz horri buruz hitz egingo, hemen badira, hori arautzeko, irizpide zehatza bida, datua behar da, dokumentazio lana behar da, hor, ikerketa lan bat, egin behar da, lehenagotik ez badago. Gero, atal espezifikoa euskal toponimoa baldin bada, euskal grafiaz idatzi behar da. Eta horrekin batera, esan nahi dugu, ez litzatekeela logikoa izango, eraontakoak aurkitzea. Toponimoa izan da, eta grafia bat ukitzea euskeraz, eta beste bat, beste erderaz. Alegia, euskal toponimoa baldin bada, grafia bakarri izatea. Beste batzutan, gertatzen da, izen batek, toponimo batek, toki batek, bi tradizio dituela, eta horrelakoa daudenean, normala da bia jartzea. Alderantziz, guk eskatzen duguna euskararako, guk onartzen dugu bestetarako. Euskal Herrian baditugu euskal toponimo ez direnak, eta horietan ez dugu euskal grafia erabiliko. Nunetaz diren tradizio bat dutelako, garatu dutelako. Frakales ez gera hasiko kaz jartzen, horrelakoak.
Gero, leku izena Euskal Herriko izenaz baldin bada, orduan, printzipioz ez da, aldatzekoa, nun eta ez da, euskaltzendiak erabakia duelako izen batzuk, badira, exonimoak, eta forma berezia dutenak. Kasu honetan, badira batzuk, ez? Gero, beste alfabeto batetik etorritakoa baldin bada, kontuan hartu behar dira, transkripzio arauak. Kasu batzutan ez dago berdin idazten direlako, Japoniaren kasu, adibidez hor Yamaguchi dago, Iruñeko parke bat, berdin idazten da, berdin transkribatzen dugu gaztelaniaz, euskara, frantsesez. Baina Errusiera baldin bada ez, Txernobilen kasuan, adibidez. Toponimoa, baina errepidea daukagunean, genitiboa erabili behar dugu horleku genitiboa. Normalean errepide bat izendatzen dugunean, nora doan karretera, nora doan errepide hori. Eta orduan, nongo errepidea erabiliko dugu. Alegia ez dugu egingo kalekin bezala. Bustinzuri kalea, baina Badostaingo errepidea, Badostaina doan errepidea. Biderekin gertatzen den hori, errepidekin gertatzen dena, arkertzen badegu, errepidea da, errebidea, badaki hor, bide hitza hor dagola. Gero, ikusi da, bide danean berriz, badaukagula tradizio bat, tordatua daude, askotan da atzo bertan ere aipatu ziren, lotuta idaztekoa, eta hor norrelakoak daudenean, irizpidea da, hola segitzea. Eta horrela eman dira hainbat. Baina ikusi da, hori ez dala Euskal Herri osoko joera orokor bat. Hori mendebaldean, herrialdean habilida, baina ekialdea egin ala, bestelako joera dago, nongo bidea. Eta horregatik bitara eman da, horrelakoak ere, biak. Aurrera, bueno, beste batzuetan, persona izena daukagunean, persona izenetan, berdin, printzipioz, aposizioa erabiliko dugu. Maria Azpilikueta, Karrika. Eta hor kontuan eduki behar dugu, ortografia arautua erabili behar dugula. Baldin eta persona horren deitura, euskal deitura bada. Eta hor daukagu beste arazoa handi bat, noiz nahi gertatzen zeguna. Euskal Herrian, abizen asko daude, gaztelaniari ortografiari atxikiak, eta ipar Euskal Herrian, frantsesaren ortografiari atxikiak. Eta hor aldaera asko ditugu, eta orduan, euskaltzen irizpia da, euskal deiturak, euskal grafia normalizatua ematea. Horretarako irizpideak eman daude eta hor daude. Kontua da, gainera, batzuetan pentsatzen dugula beste hizkuntzetan beti izan direla horrela, eta ez da egia, gertatzen da hor, prozesuak denboran asko luzeago izan dira. Aldaketa gertatu dira grafian, Frantzian eta Espainian, izenak ez dira berdin idatzi. Hor, diakronian ikusten dari. Kontua da, Euskararen kasuan, duela 50 urte finkatu genuen eredu bat, eta orduan gurean aldaketa horiek, grafia aldaketa horiek gogorrago gertatzen dira, eta problema daukagu, errealitate bat da hori, eta nola bilatu, nola jokatu hori kale izen bati, kali bati izena emateko orduan. Eta orduan, hartu baritugu kontuan, bi alderdi, ezta? Nor bere abizena, berak eskubidea daukala nahi duen, edo etxeti datorkion moduan idazteko, eta eskubide hori hor dago, eta bestetik, euskal komunitatea garen aldetik, eskubidea daukagu, geure izenak, geure hizkuntzaz, eta gure grafia sistemaz emateko. Eta hortin, zein behar dugu, noiz aldatu daiteke grafia, noiz ez, hor egon da problema, eta hor batzordeak landu dunean, lehen didatorri izpida da, kontuan izan da, gutxi gora bera, joan den mendearen hasieran edo, hasi zara finkatzen hor eredu bat, orduan oroar, 20. mendea baino lehen hildako pertsonak, hoien grafia aldatu ingo dugu, eta euskal grafia normalizatua jarriko diegu. Geroztikoi ez, nun eta ez dan, geroztik, dena alakoagatik, arrazorien bat, grafia aldatzeko. Kasu batzutan, hildako persona baten familia gero aldatu duelako, izena, edo, ez, dira, hori da irizpide nagusia. Eta hau, irizpide ez da behatu izan daiteke, beste batzuek beste batea jokatzen dute. Berria egunkaria ikusten baduzue, gaur egunera aldatzen ditu. Guk enziklopedia egin behar izan genuen, dela 28 urte, 20. mendean erdialdean jarri genuen, muga. Orduan, baina, onomastika batzordeak hori erabiltzen du, eta horri segituz, gero batzutan kasu berezia daude. Koldo Michelena, Luis Michelena, badakiu berak biak erabili zituela, baina, kasu honetan, euskal idazle izan da, jarriko dugu hori. Eta,
hori deiturekin eta ponte izenekin, ponte izenak ez ditugu aldatuko, printzipioz, bataio izen horiek, ez dira Euskal Grafia Akademikoz idatziko. Beraz, Juan Sebastián, da ez dugu Juan Sebastián, Pablo Gorosabel, ez dugu Paulo Gorosabel. Hori finkatua dago. Eta hor, hainbat adibide ditugu. Garaiz, ez bukatuz Juan Barko dut, bueno, kontua da, Euskal Herrikoa ez baldin bada, Euskal Ditura ez baldin bada, ez dugu aldatuko, nun eta persona horrek ez duen grafia aldatu. Izena ez baldin bada Euskal Herriko persona baten ere, ez dugu aldatuko, lehen ikusi adibidetan, nola aldatu duten Berlusconi eta George Bush eta horrelakoak, ez, Albania, bueno, prinsipioz guk hori, noski, respetatuko dugu berea. Badirala ere, salbuespen batzuk, badira euskeraz bestera batera, idazte ditugun kanpoko persona izen batzuk. Eta horiek arauetan daude, antzinateko hori, Julio Cesar modukoak, edo Errenazimendu bitarteko horiek, Fernando Magallas gisakoak, edo Kolon bera, edo horrelako gutxi batzu da, eta horiek arautu da, baina hor ez badaude, prinsipioz grafia ez da aldatzekoa. Bueno, atal espezifikoa izendapen arrunta denean, izen elkarketa baliatuko dugu. Aiotz plaza, Akazia kalea, hori da, zera? Hor sartu barra naita ez referentzia espezifiko, inespezifiko, nozio semantiko hori. Batzutan Akazia kalea esaten duzunean, edo zein Akazia o Akazien kalea, tortarako hori inespezifikoa da. Baina batzuetan izendatu nahi da, Sahatxaren plaza, plaza bada, nun Sahatx badagoen, eta Sahatxaren plaza da, espezifikoa da. Hori berdin, esan dezakegu musika plaza, baina Merindade plaza Iruñan. Merindaden plaza, ze benetan da, Nafarroko Merindaden plaza, Nafarroko hori erorita. Bueno, horrelako kontua dira, ja kasuistika berezian hasiko gera, baina hori liburuan daukazu eta ez dugu dana egingo. Horrelakoak gertatzen dira, eta hain badira. Beste inbeste, este problema gertatzen da, askotan atal espezifikoa da leku bat. Arrandegi kalea, Erreka kalea, Arrota kalea, horrelakoak. Eta horietan ere, printzipioz ez dugu ko jarriko edo, baina badira biza, kaso batzutan, ezin dezan gaizki dagoen, Merkatuko plaza. Merkatu plaza da hobesten dana, baina Merkatu plaza ez dago, esatei gaizki dagoeneko, hobespen uz bat da. Eta badago salbuespen bat, Herriko plaza da toki guztietan, ez da herri plaza. Eliza hitzarekin berriz, Elizako karrika, Eliza karrika, badira hainbat. Horrelakoa dira, ez dago astirik eta ez dut segituko, baina kasu batzuk horrelakoa baditugu. Lanbide izenekin ere, badago aipatzeko kontu berezi bat, gaztelaniaz, adibidez oso normala da, lanbideak aipatzea, eta euskeraz berriz tradizioak, tradizioan daukagun arozkale, dendarikale, alegia, personaren, afiziori duen personaren izena erabiltzea. Eta horren arabera, aiztogile kalea, kale kutsilleria modukoak, kutsilleria lanbidea, baina aiztogile eta ez aiztogintza, horrelakoak ditugu. Eta horrelako batzu baditugu, bukaeran, horrelako 6.000ko hortan, horrelako lazpagoz ditugu, ez du merezi hau, behar bada euskaratzik, bere hortan utziko dugu. Hori izan, azkar esan da, liburuan daukazuena. Han, kasu asko daude eta azpi kasuak, eta hor ditugu. Osondo, eta mila esker, Alfontxo, azalpenagatik eta hain garbi azaltzeagatik. Atal honekin, emaitu aurretik, espresuki gure eskerrona agertu nahi diogu, gurekin da gainera Txantxon Zubeldia, bera da liburu honen edizio arduraduna. Eta guk ondotxo dakigu ze lagungarria izan den bere parte hartzea alde guztietatik. Eta esan edot, liburu honen kalitatea, kalitate fisikoa, zera agerikoa da eta berari esker. Esker mila, beraz, guztion izenean. Eta eskuliburu hau, amaitzen dugunean, amaitu bezain azkar, eskuragarri izango duzue. Dagoeneko, bueno, horixe. Bale, ez, baina oraindik erne ongo zaetez, bost bat minutuan jarraituko dugu izketan, orduan.
Eso, igual, liburuan buru belarri, sartu baino lehen. Bueno, oso ondo, hortxe duzue, eta hemendik aurrera beste edonork interesa duenak, ohiko bideetatik izango du, bai. Bueno, zera, amaitu dugu, atal honekin, eta orain egitarauari jarraituz, beraz, joan gaitezke. Joan zaitezkete. Eta agurra, laburra egingo dugu, agurra eta, bueno, egitarauan ondorioen arkezpena ere agertzen da, ez izan beldurrik gure asmoa da behintzat labur egitea, ez da? Azten den orok bukaera du. Eta egun terdiz lantegi izan dugun jardunaldiari ere amaiera iritsi zaio. Bai? Esker honekin hasi gara lehen, baina besteren bat labur-laburre eskertzekoa da zuei guztioi, hemen partaide, gurekin bat denok elkarrekin partaide izateagatik, izlari guztiei ere gure eskerrona, beraiei esker nik uste, lortu dugu jardunaldi honek goreneko maila izatea. Entzule guztiei ere mila esker, esan dut lehen, hemen izateagatik, baina jardunaldi honek entzuleak ditu berton, egon zaretenok, eta streaming bidez, hortik zehar mundu zabalean izan direnak, eta oraindik behar bada gurekin direnak, eta jakin dakigu ez direla gutxi izan, bai? Mila esker ere interpretariei, bai? Beraien komunikazio zubilana, en fin, ez palego, gauzak lirateke berdin izango, ikus entzunezkoetako teknikariei, ere, oroar, mila esker. Hemen nahikoa da pieza bat ez izatea hau aurrera esateratzeko, bai? Eta oroar, antolamendu lanetan aritu zaretenoi, mila esker. Eta edabideetako profesionalei ere, kazetariei, ze benetan jarraipen hurbilekoa egin dute, eta hori ere eskertzekoa da. Beraiek ere, hemengo lana gizarteratu egin dutelako, funtseskoa da, beren lan hori. Eta ondorioetan, nire aldetik behintzat labur, atzo hasierako hitzetan esan nuen, uste dut bi egunotako edo egun terditako lanaren emaitzek berretxiko digutela halako jardunaldiak egitearen onura eta beharra. Hemen, bueno, valoraziorik onena da norberarena, bai? Baina nik uste dut nire iritzia izateagatik, onomastika batzordekideon iritzia izateagatik, eta zuetako askorekin komentatu izan delako, valorazioa nabarmen positiboa dela, bai? Bai, esan egot batetik, nazioarteko izate hau ere lagungarria izan da, aukera benetan ederra izan da, hainbat errealitatetako esperientziak ezagutzeko, guztiz aberasgarriak. Uste dut nabarmen geratu dela gurean administrazio erakundetako, bueno, bai erakundeen eta onomastika batzordearen, euskaltzaindiaren artean, eta oroar, guzti honetan partaide garenon artean, harreman sendo bat dagola, eta horri esker emaitzak ateratzen direla, hemengoak, edo hortik zehar, gero aurkezten dien beste batzuk, deno goaz aurrera,
Asko dago egiteko, baina benetan uste dut askotxo egina dugula, bide honean goazela, alegia. Eta beraz, bueno, hau Euskaltzaindiaren zuzendaritzak esan beharko luke eta ez nik, baina nik uste dut honek ere frogatu duela ez dela ezinbestekoa beste 25 urte aurrera joatea beste onomastika jardunaldi bat egiteko. Bai, eta hau guztia, ez dakite hori zein epetan, baina liburu moduan ere, uste dut ikusiko dugula. Bai, mila esker guztioi. Mila esker zuri, mila esker zuei. Egia esan behar baldin bada eta bukatzeko erakundearen izenean ez daukat besterik esateko goresmenak baino. Lantegi hitza erabili duzu. Hala planteatu genuen, jardunaldi hau, garrantzitsua baitzen, une jakin batean niretzat aro berri bat, Euskaltzaindiaren ikuspegitik, aro berri baterako oinarriak eta aro berri baterako abea jartzea, onomastika, toponimia eta gai horretan. Betiko historia batek, esan dudan bezalaxe eta atzo esan nuen bezalaxe, dugu hortxe historia batek ikusten gaitu. Begiratu egiten gaitu, 1922 urtetik ona. Gure kezka beti izan da hori, baina kezka horrek konpromisoa daukar gurekin. Ez da aski aldarrikatzea esatea Euskaltzaindia, onomastika eta toponimia, ez Euskaltzaindiak ze eskaintzen duen, zer zerbitzu ematen duen. Nik uste lantegi hitza erabili duzu neurrian, lantegi horren frutuak niretzat bentzet, emankorrak izango direla argi daukat. Eta gaur hemen ikusi dugun, eta atzo ere ikusi genuen giroa ikusita, nire ustez, hausartuko nintzateke orain dana da historikoa, ez da, dana da historikoa. Eta izen lagun hori maiz eta sarri erabiltzen da, baina nik izango nuke erakundearen ikuspegitik eta nik neronik ja urte batzuk daramatzate etxe honetan, aro berri bat zabaltzen dela. Besteak beste, ikusten dugulako, hemen gaur aurkeztu den pertsona izendegi horrek, sekulako jauzi bat ekartzen diolako Euskaltzaindiari. Ez bakarrik edukiaz, ez bada formaz eta emateko moduaz, gizarteratzeko moduaz. Kritikatuak izango garela seguru nago, eta batzuk esango dutela izen horrekin ez nago konforme eta harekin ez nago konforme baina bentzet, Euskaltzaindia bere zientifikotasunean eta bere esperientziaren eta bere datutegian oinarrituta eta gizarteari zo eginez, berea aurkezten du eta hor esartzen du erakunde aholku emaile ofiziala den neurrian. Eta halaxe, aitortu zitzaion Euskal Autonomia Erkidegoan izaera, halaxe aitortu izan zaion Nafarroan, eta horri erantzun bat eman behar dio Euskaltzaindia. Gaur, erantzun horretan, nik esango nuke, aro berri horretara pasatu izan garela. Eko eoda, esan du, hemen hitz egin duena. Nire aspaldiko ametsa izan da gaur ikusi izan dudana hemen ikustea. Digitalizazio hitza maiz aipatzen da, hori egiten ari gara. Euskaltzaindiak 100 urtetan bildu duen eskarmentoa, 100 urtetan bildu duen jakituria, 100 urtetan bildu duen know-how digitalizatzen eta jendeari eskaintzen. Eta horretan, alper-alperrita, horrelako lanak egiten baldin badira eta nonbaiten geratzen baldin badira, bestera, gizarteak, ikerleak, jendeak, horretan interesa daukana, ezin badu erabili eta horretarako helmenik espaldin baka. Nire ustez, pausu esanguratzua eman da puntu horretan eta eskertzekoa. Eta beste batzuk ere, beste pausu batzuk ere eman beharko ditugu. Hirugarrena, kale eta karriken izenak hautatzeko eta idazteko irizpida. Gogoratzen baldin mozue, bazen aldizkari bat, transizio garaia ditzen zen, eta bazen garaia, bada garaia, eginda lana, objektibatu eginda lana, eta nik uste eskertzekoa dela, eta gainera orientazio handia, orain egin behar duguna da, honen zabalkundea, eta egin behar duguna ipar zein ego Euskal Herrian, honen zabalkundea, eta iritsi beharko dugu hain zuen ere administrazioetara, eta iritsi beharko dugu udaletara, eta iritsi beharko dugu jende arruntaren gana, elkarten gana, eta abar, eta esan, hauek dira irizpideak, eta Euskaltzaindiak markatu ditu irizpideak, baliagarri, erabilgarri eta onuragarri direlakoan. Eta nola ez?
kritikagarria ere bai, eta aportazioak eta ekarpenak ekiteko moduan. Atzo, nik esango nuke, zoraturik entzun nuela, atzeden oso entzun nuela, Robertok esan zuena, hau da, eta ez bakarrik onomastika batzorrea. Onomastika batzorretik kanpo ere, onomastika eta toponimia lanak egin behar ditugu, eta hor dabilen jentea batu egin behar dugu. Eskertzeko nola ez liburuarena, txantxonena esan dugu. Zer izango litzateke gutaz txantxonik gabe? Baina diseinu eta maketazioan Itziarola Berria, testu prestatzailea Alfonso Mujika, eta gero itzulpena gaztelania Manu Gainan eta frantzesa Naia Zubeldia, eta gero argazkitan Gontzalo Urrestarazu, Jaione Aldaz eta Mikel Gorrotxategi. Gainera zubizuri jarrita azalean ni posposi noa atxea. Beraz, egin dugu. Baina hau ez da besterik hasiera baino. Ia hemen azaldu diren, hemen agertu diren kezkak eta ardurak hoiei aurre egiteko moduan gauden, eta nik uste onomastika batzordeak aspalditik horri heldu diola, eta aspaldi horretan lanak, lan zehatzak, lan konkretuak, lan nolabaiteko ikututeko modukoak, ikutzeko modukoak plazaratu dituela, eta bide horretatik jarraitu behar dugula. Eta beti esaten dudan, honelako jardunaldiak eta aurten bentzet esan behar dudana, betiko leloa. Ekin eta jarrai, ze gaurkoan ez dugu amaitu, eta hor hemen azaldu diren hainbat eta hainbat gauza, konpromisu eskatzen dute, gure konpromisua erakunde gisa etorkizunerako. Konpromisua kolaboraziorako, konpromisua gizarte lanetan sartzeko gure burua, eta konpromisua hain zuzen ere elkarrekin jokatu alizateko. Onomastikan, toponimian, eta nik esango nuke oroar euskalgintzan. Mila esker. Gauzatxo bat, iez egiten hasi baino lehen programan agiri ez dan gauza bat. Eskatuko zuet, talde argazki bat ateratzeko horre atondoan, gauzak utzi hemen, aterako du argazkia eta gero etorri bila, mesedez. Momentu historikoa data, eta dauxe, betikotu behar dugu.